Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Plentzian gara gaurko honetan, K-ligako estropada, Espainiko txapelketarako sailkatze saioa jokoan Castron, eta berehala izango ditugu hango datu zehatzak, oraintxe entzun dut azken partaidearen helmugaratzea, irratiaren hementxe baitugu, 20 bat, behin-behineko datua beraz, Kaiku ez da bihar izango Espainiko txapelketaren finalean. Beste lauak bai eta Bermeotarrek lortu dute demorarik onena. Hala ere, izango dugu demora hori zuei behar bezala azaltzeko. Gaur hemen K-ligako estropada, oso estropada mamitsua, 10 jokatu dira, 8 donostiarrak irabazi ditu, eta 2 Santurtzi. Beste 5 falta dira, eta gaurko estropaderemua mamitsua da, kanpokaldean metro inguruko olatua. Ea zer dioen Ibon Gaztainazpik, arratsaldeon Ibon. Baita zuri ere, Mikel. Gero hitz egingo dugu Espainiko txapelketari buruz, goazen orain hemengoarekin, Plentziako estropaderemu mamitsua interesgarria. Oso interesgarria, gehien bat ondoan itxasadar bat dagoelako, ibai bat itxasoratzen delako, mareak gainera bizitzen ari dira, erdi mailako koefizientetan gabiltza, ura bere amana dator, eta horrek esaten du, kaletik kalera ere izango direla, ezberdintasunak eta bar, eta liga honen inguruan pare bat titular Goitik, Donostiarra, estropada asko irabazten ari da, baina Santurtzi beti hor, 10 segundu azpitik, eta behetik, Arkote, Portugalete, Hondarribia, Oriobe, hor horrendik, bada saltxa, bada mamia, eta gauza asko erabakitzeko horrendik. Oso no, guazen Saragandara lankidearen gana, konfirmatzen dugu barnelineatik irrati bidez daukagun datoa, Kaiku ez da izango bihar Espainiko txapelketaren finalean, berehala datu zehatzak, orain Saragandara protagonisten inguruan nolako nobedadea gaurko estropada interesgarri honen atarian. Arratsaldeon, Mikel, Ibon ikusentzule, Plentzian gara, eta lehenago zuk ondo aipatu bezala, hortxe, traineruak dauden tokian egon gara, urduritasuna sumatzen zen, egia esan, 5 jardunaldi baino ez dira falta kae bat liga honi amaiera emateko, Donostiarra jaun eta jabe, Ibone kointxe bertan esan du Santurtzi bigarren, eta ikusiko dugu playoffetan zer gertatzen den, baina urratsez urratz gaur, eta bihar, 2 jardunalditara jokatuko da Plentziako bandera hau, ikurrina hau, eta hemen itsasoan saltza pixka bat hor kanpoaldean, metro bete inguruko olatuak izango baitira. Giroa, ez da uda beteko giroa egia esan, baina edonola ere Euskal Herri maite honetan hainbestetan izaten ditugun egun horietako bat daukagu, zirimiri pitin bat, odeiak zerua erabat estalita eta temperatura 20 gradu ingurukoa edonola ere. Gaur, aitzakiarik gabe jokatuko da K bat ligako estropada puntuagarri hau, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, eta ikusiko dugu beste behin ere Donostiarrak irabazten duen, edo beste bati lentoki hori uzten digan. Ederki bazara, Arkote Arraun elkarteak antolatutako estropada gaur hemen Plentzian. Gogora dezagun sailkapenean Donostiarra da lider, 118 puntu ditu, 8 bandera irabazita, Santurtzi 109rekin doa bigarren, 2 garaipen ditu, gero Lekitxarra eta Zumaia. Hauek horrezko txandan, 5. Deustu, Getaria 6. 7. Zarautz, 8. Pedreña, hauek 2. txandan izango dira, eta orain lehen txandan, sailkapeneko azken lauak Arkote, Oriobe, Portugalete eta Hondarribia B. Eta badakizue, bat automatikoki bera joango da, beste 2 ontziek, 10. eta 10. playoffa, Ibon Gaztainazpi, 5 estropada falta dituzte, eta hemen broma gutxi. Broma oso gutxi ikusten dena da, Hondarribiak praktikoki, beran dagoela, kae biligan arituko dela horren urtean, baina gero, 11. sailkatu Orio eta 9. Arkoteren artean, 5 puntu baino ez, 10. eta 11. playoffera joango da, eta beraz, 5 estropada faltan, hemen, txanda honetan, gauza asko, batez ere 9. nor izango den, eta playoffa nor saiestuko duen hori erabakitzen. Hor dira ontziak epailen agindutara, lehen kaletik arituko da Arkote, txeko trainerua, Plentzitarra beltza, 2. Oriobe, 3. Hondarribia B, 4. Portugalete, ontziak hortxe ari dira kokatzen, eta esan bezala asko dute jokoan, Hondarribia B badakigu, azken tokian dela, arrobi lana egitea, maila honetan ere, espaita txantxetakoa, goren mailan zaila dela arrobikoekin egitea eta konfiantza ematea eta zailtasuna daudela, baita K ligan ere, zalantzarik gabe. Erne, epailen agindutara hortxe dira ontziak, bandera txuria lehorretik, eta uretako epailearen esku irteera. Gorria, bai! Oraintxe, balekoa.
hasi da jaun Andreo lehenengo txanda. Plentziako 29. estropadak dira, gaur lehen jardunaldia, bihar eguerdian bigarren jardunaldia izango da, eta esan behar dizuegu jaun Andreok bandera bihar banatuko dela, eta bi egunetako denbora kontuan hartuko dira, baina berez, estropada bakoitzak bere puntua banatuko ditu normala denez. Eta guazen aurkezpenekin, Jon Barrena, patroi lanetan gaur, Aitor Gilek prestatutako plentzitarra ontzia, narkotekoen ontzia. Balkandiarekin ikusten dugu, eta hor besteak beste, Aitor Gil, prestatzaileak, estropada ia guztiak joatu ditu, gaur lehorrean geratu da, Unai Biltxez kontrankean, Mariano de Panfiliz, 3. tostan, eta beste veterano esanguratsua, 5. tostan doan, Álvaro Bergaretxe. Hortxe, borrokan, plentzitarra, esan da bezala, jetxira playoffa, saiesteko zera guztiarekin, intentzio guztiarekin. Bere ala hartu du errentatxo hori jok, hemen gogo biziz denak, eta goazen hori jotaren ontziarekin, gazteak bai, baina 3 veterano handi bat entrenatzailea bera arrasti eta etxarte eta Kuero ere bai. Hori da, urte hasieran lehenbiziko estropadetan aipatu genuen, nola Jose Kuero besteak beste, Castron entrenatzaileetako mutila hori ora etortzekoa zen, eta hortxe 5. tosta horrean ikusten dugu, txapela zuriarekin, berarekin bi hitz egin eta oso gustora, omen dabil, presio hori gabe, arraunean eta benetan gozatuz. Eta hori ere, bete-betean, borroka hortan sartuta. Ura behera, laurak eta laurden inguruan izan da, itxas gora, eta teorian, bintzat ateratzeko, korronte gehiago 3. eta 4. kaleko trainerio edo. Eta horiok bere errentatxo hartuta. Guazen orain 3. kaletik ari den Hondarribiarekin, etxart prestatzaile, Iker de la Linde, patroi lanetan, Ibon. Eta hemen datua behar bada, 14 mutiletatik, 14 danak arrobikoak direla, anerretxar, prestatzaile eta arraunlari eritzen da, gaur lehorrean, geratu da zodiakean, hain zuzen ere eta ikusten duguna, erdiko palkarekin doazela, pestainari gabe, eta hor, trainerua hain azkar desagertzen ikusten dugunean, horrek esan nahi du, popare giroa eta olatu bizia dauka. Hor kanpokaldean, espero genuen bezala, badagoela saltza pixka bat. Hor mugimendua da, bai jauna. Bueno, azken ontzia aurkeztu eta Espainiko txapelketaren sailkatze saioak emandakoa adieraziko dugu orain datu zehatzekin, baina kaiku izan da, sailkatu ez dena biharko finalerako. Goazen orain Portugaleteri buruz hitz egitera, Pello de Vega prestatzaile, Mancebon patroilanetan, maila galduta joan zen urtean KA Ligatik, San Miguel Ligatik jetxi, eta orain KA Ligan uste baino gehiago sufritzen, Ibon. Urte ikeragarri gogorra, pasatzen mutilak eta entrenatzailea, erabat elkarrengana bildu dira eta jakin badakigu entrenatzailea bera, presio askoarekin, eta nolabaite, egoera hau nolabaite atera nahian, onik atera nahian. Hauek ere, pestanatxoarekin ikusten dugu, eta azpitik Joseba Mantzebon. Eta hor tartean, Eder Duran, Beñat Astelarra, Arkaitz Olazar, Berna Oiarbide, Miguel Lado, urtetan, garai bateko San Miguel Ligan, ondo eta puntaren puntan ibilitako estropalariak. Urte osoan zehar, Arkotek eta Portugaletek ikeragarrizko lehia, daramat. Hor da, beraz, momentuz, hori hobe, oso maila polita ematen, 3 metro falta dira hor, eta atzean Hondarribia azkena, Arkote eta Porturen artean burruka, egia esan, 5 estropada falta dira, eta 9. postu horretatik 11. gora, 5 besterik ez daude jokoan, 3 arraun elkarte horietan, oraindikan ez dago ezer argi. Ez da gutxiagorik ere, pentsa, puntu gutxitan, 3 traineruak, eta gero ikusten ari garena, 3 errendimendua, alegia hori horrena, Portugaletena eta Arkoterena, oso irregularra dela. Bueno, Erne, arraunzaleok Espainiko txapelketan gertatutakoa. Bermeok denborarik onena markatu du Castron, azkenan erlojupeko erara eginda estropada, arraun taldeek proposatuta, bidezkoa, bestela txanda batean 3 eta bestean 2, betiko formato horrek bat zituen bere zailtasunak eta desorekak, eta orekatzeko erlojupekoa, eta federazioak, Espainiko federazioak, onartu du proposamena. Bermeok 19 eta 52, 2. Hondarribiak 20-02, beraz 10 segundu gehiago, 3. Zierbenak 20-06, 14 segundu gehiago, 4. Orio 20 eta 16, 24 segundu gehiago, laurak izango dira biharko finalean, Kaikuk 20 eta 22, 30 segunduko atzerapenarekin, Oriok 6 atera dizkio, beraz Kaiku finaletik kanpo, hori da albistea, bihar Euskal Telebistaren bidez zuzenean,
12tik aurrera izango duzue txapelketa. Erne maniobra egitera doaz eta Orio beko mutilak hortxe dira. Treneru bete aurretik, baleko ziaboga. 5-0. Hor ikusten duguna, Mikel, aizerik ez dela, hor kanpoko aldean. Mugimendu bai, baina aizerik ez. Hobe, bestela asko nahaztuko da. Horren arrazten du. Hor arazoren bat aurrekalaria Portugaletek Portugaletekoa. 5-0 bederatzi, Arkotek 5-12, Oriobek 5-18. Azken metro horietan, diferentziak markatu egin dira modu nabarmenean, Ibon. Hori da, Portu eta Arkoteren artean batez ere, ia luze osoan zehar, pare-parean joan dira. Hor Arkoteko aurrekalariak arazoren bat edo beste izan du, eta honenetan Portugalete Arkoteren aurretik. Orain, korronteak traineru guztien aurka doa. Koparea itsasoa alde, baina korrontea aurka. Momentuz orain Orioren errenta gora, Porturi 5, Arkote 6 aspira, Hondarribibe 12 eta lan ikaragarria oraindik arraunlari eta patroi guztientzat. Eta gogoratu sailkapenean, Arkotek 37 puntu dituela, 9. da, Oriobek 33, Portugaletek 32, gero Hondarribibe azkena da, 11karekin azkena zuzenean behera doa, KL Ligaren 2. multzora, eta beste biek playoffean parte hartu beharko dute, irailaren 2 eta 3, 2. multzoan badakizue lehen postuan Lapurdikoak ditugula, 2. San Juan be, 3. Ibaika, gaurko sailkapenarekin San Juan be eta Ibaika izango lirateke playofferako aurkariak. Baina ez dezagun hori aurreratu, asko falta da eta aurrera zara. Andoni Olaskoaga, Hondarribia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, albistare Kastoetik iritsi zaigu, zorionak, ezta? Eskerrik asko. Hortxe finalian egotea espero zenuten. Bai, finalian bai. Jakin genuen ez zela erraxa izango, baina bueno, sartu gara, barrura. Edo nolarek gaur bat ligako estropada bertatik bertara jarraitzen ari gara, Hondarribia demolarik okerrena markatzen, baina beti esaten duguna, Aztarrobiko lana egite. Bai, azkenian plantilla nahiko motza daukagu, jende gaztea, asko plantilla erdila aurreneko temporada da, traineran, eta hori azkenian sumatzen da. Ze espero duzue, aurtengo denboraldi honetarako? Lana alden ondona egin, gazteak ikastea, zer dan arrauna, eta gehien bat olako estropadetan. Azkenean itxasuan igertzen da, gaizki gobiltzen garela, eta bueno, ikastea zer dan itxasoko estropada. Sailkapen nagusian zuloan sartuta, ez du ematen egoerak hobera egingo duenik, baina bueno, donolare hori, arrauna egin, ikasi eta arrobia sendotu. Bai, kapen aztegu hobetuko, baina bueno, gutxinez ikastea zer dan estropadak eta bueno, arraun mundua. Andoni, eskerrik asko, sorterik onena. Bale, eskerrik asko. Arrobi lana era berean egin daiteke kategoria batean edo bestean argi dagoena da, Hondarribiaren arrobi lana bikaina dela, baita Oriorena ere, baina esan beharrik ez dago klubak, mutila hauek nolabait ikasteko edo, alik eta mailarik handienean mantendu nahi dituztela lehiaketan. Hori da, beti ere zailtzeko hobeto etortzen da, ikusten ari garena da, urte osoan zehar, hemen maila honetan kae bat ligan alegia, maila harrigarria dagoela, eta hor badirila arraunlari asko eta asko, San Miguel ligan ibilitakoak. Ea hor da hori jo buruan, 4 segundora parean Arkote eta Portugalete. Goazen Plentzitarra trainerura. Sigue! Arraso! Largo! Orain hori olatuan orain, txanda dotorea doa, Oso. Hori 4 segundu bazituen kanpoko ziagoan, eta orain 3 traineruak abiadura berean datoz. Eta ontzi bat, bete-betea zuen Portuk Arkoteren aurretik, eta orain segundu bakarra. Orain horiok begira olatua, horiok. Pantailaren goikaldean hori da, hemen erreferentzi garbia, gure ontzitik eskenitakoa. Eta diferentzia gora, 7-8 segundora, eta orain pare-parean dira Arkote eta Portu. Eta balitzetara hurbiltzen, ea lan erditan, maniobra horretan nola moldatzen diren, nola irten gero hortik, hori erabaki horra izango da, seguruen. Orain teoriaren arabera, erdiko kaleetatik eta korronte gehiago daukate. Ura bera doa eta. Horiok, olatu horrekin, zer nolako abantaila lortu duen. Duela minutu terdi, hortze zegoen, 5-6 segundu lau ere bai, duela minutu olatuak zer ematen duen,
luze honi zuku gehien atera diona, hori Jotarren ontzia da. Maniobran kanpo kaldean 3 segunduko abantaila, eta orain bider 3. Orain 3 traineru, 8-9 segundu. Orkestanatxoarekin, propio, falkari gabe orain espaldiatzeko aurrekalariak, espako abantaila topatuko du. Hor dira hori Jotarrak, Arruti patroilanetan, eta lan erditan, 10 eta 19. Hortuk ere abantaila polita Arkoteren aurretik. Traineru terdikoa ia. Porturen denbora 10 eta 24. Hor da Arkote orain, 10 eta 29. Irten beharra dago hori indarrez. Hori da, geratu egin zaio nik uste Kosta egin zaio, bai. Arkoteri. Nos lleva eso desde el platillo largo. Eta hemen datoz, Hondarribiara. Elalinde patroilanetan. Orain hor, ez geratzea da garrantzitsua. 10 eta 59. Hondarribikoentzat. Hemen duzu Arkote. Eta Brankas orain Portugaletek errentatxo hartu dio Arkoteri. 5 segundo, beraz horiok Porturi 5. Hain zuzen, Ziaboga garaian zuen errenta berbera, Arkote 10era, garba da Arkotek maniobra irtera hortan sufritu egin du ibon. Kosta egin zaio eta askotan batetik izaten da, berandu ateratzea eta demora galtzea eta bestetik, trenerua martxan jartzeko, xautzen den indar mordoa, Aldamenean Iker Martínez, Arkoteko ordezkaria daukat, arratsaldeon. Arratsaldeon, zuri. Bueno, saikapen nagusian, hortza dute 3 traineru, Arkote, zeuek Orio eta Portu, 5 puntutan, eta gaurko honetan, hase garrantzitsua litzateke euren aurretik gelditzea, ezta? Bai, bueno, gaur geure lan egin berra dugu etxean, eta momentuz, ez gabiltza oso ondo, baina, bueno, lehenengo kaletik bai atera zaigu, eta nahiko traketz gabiltza gaur, baina, bueno. Lehen da biziko kale hori aipatu duzu, zeuek hemengoak izanik, etxekoak, zein da kalerik onena edo txarrena, edo desberdintasunik aldeago? Bai, bueno, kasu honetan, marea bera doa, eta lehenengo kalean korrontok gehiago dekote, eta, bueno, geuretzako gaur, obrena igual 3. izango litzake, eta, bueno, hor da bitxa, 2. 3. Orio nahiko ondo dabil gaur, amen. Iker, joan dira mar estropada, denboraldi aurrera doa, 9. toki horretan zaudete, zenolako balantza egite duzue? Bueno, urte hau, transizio urte bat da, ligan zelan zailkatzen garen ikusi behar dugu, eta, liga aurrera doa, eta momentuz saietuko gara playoffa ekiditzen, eta ea 9. postu hori mantentzen dugun liga bukatu arte. Bai aurrela den, sorterik onen, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Argi dago Arkotekoentzat hori dela helburua, izan ere sailkapeneko 8. Pedreña 50 da, 13 puntu, 5 estropada falta direnean, tarte handi xamarra da jo. Deskuiduan horrela bukatuko balitz, txanda, asko estutuko da, Asko estutuko da, sailkapena. Orain hori oro, berriro ere, Portu eusten, Porturen inguruan esan, azte honetan arraunak aldatu dituzte, eta 3. da 4. kaleak, Arkoteko ordezkariak esan da moduan, hasiera mintzat entrenatzaile guztiek edo nahi zituztenak direla. Eta Portugaleten egoera aztertuta, alde batetik Arkote igo berria da, garai batean bai, goren mailan ibilitakoa, teka eligan eta abar, baina gero jetxi eta orain pausu bat gora. Portugaletek ere egin zuen bide hori eta mendeurrenean jetxi gogorra da, hor zeure tokia hartzea, presiopean demoraldi osoan jardutea, naiz eta kuadrilan Pello de Vegaren aginduta ari den mutilak ikusi, esperientzidunak eta ofizio oso ondo ezagutzen duten mutilak izan, ezta? Pentsa, beste estrigorraketik, Eder Duran, Urkaiko ondiartan ibilitakoa, Peña eta Aztelarra, Urdaiben eta ibilitakoa, Emilio San Juan, veteranoa 54 urterekin, baina Astillero Franciscorekin, Berna Oiarride, Miguel Ado, hor esperientzia aldetik, printzipioz behintzat, gorago, egon beharko luken taldea. Eta Pello de Vega beira ere, etxeko arraun elkartearen aldeko apustua egin du, bilotak eginduta, eta baina beti ez baita asmatzen. Sufritzen ari dira, eta oraindik ere, 4 estropada faltan, 3 traineru hauei, larritasunak bizitzea tokatuko zai. 10 minututik gora lanean eta posizioa finkatzen ari dira, horiok 2 segundu gehiago orain Porturi, eta Portu Arkoteren artean tartea gora doa baita ere, orain 7 segundo, eta lan erditan, 2. Ziabogan,
bien arteko diferentzia 5 segundukoa zen. Postuak ematen du, finkatu egin direla, Hondarribi B, 38 segundura. Lehen, arkote ez da gaizki etorri, lehenbiziko kale hortatik, nire iruditzen zait, han kanpoko ziaboga hartzen duenean, pixka bat babes bila 0 kalera ere, joko duela Plentziko traineruak. Hor orain galdera da, Portugaletek modurik egingo aldu, hori txanda irabazteko lehia hortan sartzeko. Hortxe mugan, 6-7 segundu izaten da, hortxe izaten da muga. Ziaboga ona behar du Oriok ere. Ziaboga ona egin, eta gero poparian egan egiten etorri, hortan aprobetxatu. Eta iruditu zait, lehen Orio, batez ere luzearen bigarren erdi hortan oso ondo etorri dira, Arruti eta konpainia. Ea ba, 50 metro, hortxe dituzte balizak. Ordu da Zorillotara. Horrekalaria pronto. Hasi dira jaden. 3 pala galdu ditu. Dantzako eskorra ere bai. 15 eta 50 hori jorentza. Biek ziagoa honak. Portugaletek 6 gehiago, 15 eta 56. Begira Portu golatu orain. Hemen da Arkote, 16 segundoko atzerapenarekin, 16-06 etxeko entzat, Plentziako entzat. Eta 3. balitzaren bila, hurbilduko da Ama Guadalupekoa, hemen txeda. Bien bitartean maniobra ostean, Oriok Portugaleteri 6 hain zuzen, ziabogan zuen errenta hori, babesten ari dira Arruti eta bere mutila. Olatu bat. 41 batera Hondarribia, 16 eta 31. Zego gorra Hondarribiarena, estropada joan, estropada etorri hortxe. Azkeneko postu horretan, gorrokan. 6 segundu, 2 ontzi, Orillotaren errenta azken luze honetan, Porturen aurretik, 3. Arkote, gero azken tokian Hondarribia. Jose Angel Lores, arratsaldeon, Portugalete. Arratsaldeon. Bueno, zelan ikusten ari zara gaurko estropada, momentuz Oriok hartu du estropadaren burua eta hortxe, 6 segundora zeuek. Bueno, helburua txanda irabaztea zen, ikusten dut 6 segundura goazela, zaila luze honetan 6 segundu jatea zaila da, baina bueno, ea bukaeran nola heltzen garen, eta behintzatea Arkoteren aurretik geratzen garen. Izan ere, sailkapen nagusiari begiran, 5 puntutan Arkote, Orio eta Portu, eta hori gaitxira urtean. Bai, bueno, guretzat azken 5 estorpada hauek dira aukera bat 9. postu hori lortzeko, gaur hasita, gaur murrizten dugun aldea Arkoterekiko, eta geratzen diren 4 estropadetan, puntuak daude jokoan, eta saiatuko gara postu hori lortzen. Zein da Portugaleteren helburua aurten, mende urrenaren urte honetan? Bueno, gauzak ikusita mailari eustea, ezta. Pentsatzen genuen gorago ibiliko ginela, baina hasieratik gauzak txartu hasi ziren, hor sartu gara zuloan, eta bueno, ea 9. postu hori lortzen dugun, eta bentsat urtea salbatzen dugun. Bai, horrela den, eskerrik asko sorterik onena. Asko zuri bai. Karrilerakoak ez dutzen ari dira, 2 segundu jandizkiote, 3 ere bai. Traineru batera. Erdia, errentaren erdia galdu du Orillo. Askotan garrantzitsuena izaten da borroka hortan sartzea. Hori bera garaipen bat izaten da. Garaipenean sinisten azteko, hor sartu behar da. Eta horrek askotan ekartzen du, aurretik donak, arraunketa trakeztea eta narraztea. Argi, orain. Zigor Gazpio pantaiari begira, Orio arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Urduri ez da, Portugalete murriztuz doa, aldea? Bai, 6 segundukin eman da eusiagoa, eta hoin irudua daude, eta hoxe urduri, kapazak egantan da irabazteko. Luze hau, erabakigarria izango da. Bai, ala izango da, hau da azkenekoa eta erabakigarra, azkeneko lehengoko luzian azkeneko partia hona indeu, eta alaxe egiteuen mutilak. Eta Arkote eta Portugaleteren aurretik gelditzea ere, sailkapen nagusiari dagokionez, mesedegarria litzatik. Bai, ointxe gure objektibo bakarra hoxe da, estandau irabaztia, eta burruko hortan sartzia, eta playoffa saiezte ditugun, eta kontentu. Burrukare Castron egon da, Sailkatu zarete? Bai, garrantzitsunare hoxe esan, seikatzia, laugarren indeu, baina barrun gaude, eta pila beste estropa bat egongoa, eta animoz oso jungo seguru. Eta Euskal Telebistan ikusteko aukera izango da zuzenian, eskerrik asko sorteon. Bale, zuei, Azerretuko da orain pantalla ikusten duenean Gazpio jauna. Patu orantxa hortxe dira biak, Portu, Orio, Portu, pare-parean. Ze puntu garrantzitsua jokoan, Talareu metro, azken txampan arte hortxe da burruka, Orio, Portu, Orio. Hauxe izaten da, olatu berberari, nork palada gehiago jo, ark eramango du. Ontzi horien artean dago burruka txanda honetan.
eta puntua urrezkoa da. Pare-parean hortxe datoz biak. Atzean ikusten duzue Hondarribia, hor da baita ere Arkote. Arkote 16, Hondarribia 47. Portu Orio, Portu berriz ere errentatxoa luze hobeago egiten ari da dudari gabe. Zoragarria. 6 jandizkio eta orain bateko errenta. Begira Orio, hortxe du olatua. Orain arrutik. Hortxe dute olatua. Portuk lehen ere aipatu dugu, arraunak aldatu dituela azte honetan, arraun bigilmagoekin. Azken 200 metrotan sartuko dira, izugarria, hemen playoffa saiesteko dagoen burruka honetan, Portugalete eta Orio beren arteko nor gehiagoka Jaun Andreo. Ez da bukatu horreinik, Ez da gutxiagorik ere, nola bukatuko da. Demoraldi osoa daran baguta. Bai. Azken txampan erabakitzen estropadak eta banderak ere bai. Orain Portu olatuan, Orio zuloan, orain hori etorriko zaio. Ea ba, Erne. Orain hori etorriko zaio. 2 segundutxoko errenta du Portuk, baina hori hor dator, Portu. Orio! Segundu batetik beherako diferentzia, 21-0. 37 Portuk Oriok, 21-0 amaika, 74 eunen. Portugaletek atzetik aurrerako luze zoragarria egin du. Hor da Arkote, bai, etxeko trainua 19 segundura, 21 eta 21 Arkoteko entzat. Eta orantxe Hondarribia, azken metroak egiten, 120 metro falta ditu Hondarribiak. Nolako luzea Ibon Gaztañazpi, Portugalete. Zoragarria eta gaur ere, begira, poparean ze estropada ikusi dugun, Azkenean, pelioren erabaki hori arraunak eta piguntzekoak, bero fruitua eman dio gaurkoan. Hondarribia kalea mantendu. Hor da Hondarribi, bai, 57, 21 eta 58 Hondarribiak erabilitako denbora. Segundu eskas bat, Portuk Orioren aurretik, 3. Arkote 19, 4. Hondarribia be 57. Honek esan nahi du, Portugaletek zailkapenean Orio harrapatu, eta Arkoteri momentuz behintzat 2 jandizkiola, beraz 3 puntura hurbilduko da, zailkapena pilpilean, hor da, 21-0 27 Portugaletek, Orio bek 74 eunen gehiago, Arkote 19 segundura, Hondarribia be 57. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala bigarren txandan, Plentziako 29. estropada hauetako lehen jardunaldian, esan bezala gaurko bigarren txandan lehen kaletik Zarautz, bigarrenetik Pedreña, 3. Deustu eta 4. Getaria. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Plentzian gara, Plentziako estropaden 29. edizioa, eta K-Ligak 11. jardunaldia du, guztira 15 izango dira, orain artean 10 bandera jokatu dira, Donostiak 8 irabazi ditu, Santurtzik 2, eta 2 hortxe dira oso sendo, playoffari begira jadanik eta demoraldi ederra egiten, gero Lekitxarra 3, Zumaia 4, hauek orezko txandan ikusiko ditugu, eta orain, zailkapeneko 5. tokiti 8. dauden ontziak izango ditugu norgehiagokan. Lehen kaletik Zarautz, 2. Pedreña, 3. Deustu, 4. kaletik Getaria. Eta 3 ontzi hor dira prest, eta lehen kaletik Zarauztarren enbata hor da, Garmendiaren agindutara. Atzekoak geldi, aurreko 7 arronian. Bere hotxa da hori. Vale. Detalia, aurreko 7. Geldi. Hortxe dira, zatxartuta hauek ere pronto, epailen agindutara denak. Nik esan dakoan Imanol Danasik eman pixka Imanol Danasik. Aurrekoei, agindua. Nasi veteranoari. Atzeraka ez ateratzeko. Listo? Erne bandera txuria, gorria, bai! Ondo, baleko, Ibon. Bai, Laura batean.
Eritu nahi Zarauztarrek kezka bat pixka bat izango dutela. Aldez aurretik ere lehenbiziko kale inorketzuen nahi da ikusita Arkote, non geratu den. Horrek askotan emaitza aztertuta bakarrik, ez da jakiten askotan zer dagoen, kezka pixka bat izango dutela. Bueno, hor ditugu lanean. Goazen aurkezpenekin, Angel Larrañaga, Zarauztarren prestatzaile, eta gaur Garmendia veteranoaren aldeko apustua berriro, itsasoaren baldintzak eta esperientzia eskatzen dutelako, ez da? Ibon, ofizioa. Bai jauna, horrelako egunetan, eta askotan mutilak eta zailtzeko ere, pare bat gizon eskarmentu duen eukiezkeo, hobe izaten da, besta ebeze hor, Naxi entzun dugu leheno, gaizka, Naxi ezaten Aitor Jauregi, 5. tozan, Aguez ere Iñaki Aguez, 4. toza Estrigorrean, aurten berri berazitako mutila, eta nire ustez, kae bat ligako, agerpen aurten Zarauztarren errendimendu hona da. Bueno, hemen da Pedreña, Mantilla prestatzaile, Rodriguezekin elkarlanean, eta patroi lanetan txandak ebiltzen dira Kevin Ruiz, eta Pedro Cuesta, gaur Cuestaren aldeko apustua. Eta hemen ere, demoraldia gogorra doa, behin maila galdu eta gero, beste sufrimendua datorrelako, baina, hortxe dira, gutxienez, zailkapenaren erdikaldean, 8. postuan, 2. txandan. Lehenen porturi esan dakoa, orain ere pixkat esan ezagu, pixka bat egoera samurrago batean. Hemen ere, izenak eta aztertuta, urte luzetan San Miguelikan aritutako, Carlos Rodríguez, pentsat, Kaikun Anketik eta egitako mutila, Carriles, Cortijo, Roman Renita, Roberto Pérez, izateko klasiko batzuk, azkeneko urtean Pedreneko treneruan. Hemen duzu deustu aurkezpenaren garaian, prestatzaile eta arraunlari Jon Elortegi, Txapaz, Bermeotarrekin bere ibilbide bikaina goren mailan bukatuta, oraindik ere hor, erronka berri bat, Garma patroilanetan, eta hor da Deustu, zelkapenean, 5. Ibon. Deustu aurten horrela pausu nabarmena eman du, hortik pixka bat Txapaz fitxatuta, pauso bat emateko zera zen. Nik uste dut, beraien helburua ohorezko txanda horretan, sartzea zela, puntutan eta Zumaia, ez daukate horrek eta pixka eta ipagarria Txapaz zera, eta hemen ondotik entzuten dugun Cristian Garma, patroia. Eta hemen Getaria, ibilbide ederra darama Gorka Etxeberriaren agindutara, Etxegoien patroilanetan, baina aurten ziklo berri bat, aldaketak, jende gazteagoa, eta ezin punta-puntan ibili, orain 6. zelkapenean, Deustu baino puntu bat gutxiago duelari. Gorka Etxeberria etorri ezkeroztik, lehenbiziko ziklo aldaketa, nabarmen kuadrilla harinago eta indarre gutxiagoko batekin dabilena, baina urte hasieran izan zituzten zalantza batzuk, nabarmen, beti gora datorren taldea, eta nire ustez, demoraldiko unerik onenean dago esperantza. Eta Deustu estropadaren buruan, segundutxo bat hartuta Getariaren aurrean, Pedreña, Bira, Zarautz irura, goazen Bilbotarrekin! ¡Seguir esto! ¡Ahí tiene el centro, vamos! ¡Ahí! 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 ¡Dios, no correr, campeón! Eta Zara Gandarakoa ditu, emakumeen ligako estropada gaur pasei doni banen, eta bertako datuak prest aurrera, Zara? Kaebi ligako estropada jokoan daun honetan, baina esan dakoa neskek, Espainiako txapelketa ez ezik, Gipuzkoako ligan murgilduta egon dira, Ibaikak markatu du denborarik onena, baina 10 segundoko zigorra jarri diote, gaizki irteteagatik, beraz, San Juan nagusitu da, 2. Orio eta 3. Ibaika. Larrebili, estatxa lehenago guztuen denean, zigorra hori izaten da, ez ditugu gauzak aurrera dugu. Asko da hori. Datu hor da, beroa, gogoratu, Espainiako txapelketari begira zailkatze saioan zer gertatu den, Kaiku ez du txartela lortu biharko finalerako, denborarik onena Bermeok, 19 eta 52, 2. denbora Hondarribiak 20-02, 10 segundura, 3. Azierbena izan da 20-06, 14 segunduko atzerapenarekin, 4. Orillo, 20 eta 16, 24 segundura, minutu erdi galdu du Kaikuk, 5. izan da 20 eta 22, beraz Kaiku ez da izango bihar finalean, gogoratu Euskal Telebistaren bidez, zuzenean eskainiko dugula bihar final hori. Eta hemen aipagarria, haizea hor kanpokalde horretan anemometroak ematen digun datoa, Ibon, aipagarria, 20 kilometro. Horiek haize dezentekoak dira. Ikusten dugun bestea Zarautz lehenbiziko kale hortatik, atera ezinik, oan ezinik. Beste korronte gehiago harrapatuko dute bera eta Deustu aurretik, Getaria gero eta Pedreña ondoren.
Eta irtetzen Deustu zen, Lau eta 49, Deustuarrentzat, bi gehiago Getariak, Pedreña Laura. Oso urruti geratu da, Pedreña ziaboan. Maniobra kaskarra izan da hori eta Zarautze bostera. Lau eta 59, Deustuk Getariak bostero bi, Pedreñak bostero lau, Zarautzek bostero bost, hain zuzen hori hobek markatutako kronoa da hori. Baina orain, gauzak asko aldatu dira eta txandako azkena Pedreña da. Maniobra txar bat, Larrutik ordaindu eta gero. Maniobra hortan, ze baliezte estreneroak, 5 segundu, behar bada galdu ditu. Orain jarraitu beharrekoa, Deustu eta Getaria, hortxe datoz, 3. da 4. kaletik, ea Zarautz, lehenbiziko luzean kosta egin zaio, norabide aldatuta, nola konpontzen den. Deustu eta Getaria parean dira, Zarautz 6 segundora, Pedreña 9-10. Ziaboa txar baten eragin askotan, hauxe izaten da. 3-4 segundo galtzea baino, estorpadatik atera egiten zaituela. Orain, Pedreñakoen erreakzioa. Alegia moral aldetik eta asko kolpatzen du Ziaboa txar bat. Eta ea Deustu eta Getariaren arteko burruka hau zertan den. Getaria estropadaren buruan kokatuta, baina Deusturekin lehia bizian. Amaia Baglieto, Zarautz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Beno, azkenak zineten, Ziabogara arte, eta Pedreñaren maniobra txar batek aurretik jarri zaitua. Bai, oso ondo, gutzako primeran, hori pasatie. Ze esperantza duzuek gaurko estropadarako? Esperantza positibu, dekogu. A ber, ze pasatzen da, baina gu posik etorri gara. Esperantza onakin. Eta denboraldiari begira? Gu oso posigare, gauzena gazeiten, ze egisa da azte barruen da traineri osatzie asko kostaten jaku, batzuen biharra dala ikasketa diala, doruen azte bukeretan ikusten dugun emaitza gu gora begira, osea gu oso posik. Zarautz 7. da, 70 punturekin, Getaria 7 dago, baina Pedreña oso urruti 50 puntu dituela. Gu behintzat aseguraute gauz, gure hori, eta gora, osea gu gora begira gauz, ja Getarian bila. Bueno, sorterik onena, ia rapatzen duzuen, eskerrik asko. Bai, ezuei. 7 puntu, Zarautz eta Getaria artean, Deustu 8 dago. Eta hemen burruka, Deustu Getaria, Deustu luze honetan, Ibon. Bitan posatu da txandan nire ustez, Mikel. Eta atzetik Pedreña etorri da Zarauztarren parera. Asko sofritzen Zarautz, lehenbiziko irtea horretatik. Orain Deustu olatu gainean. Bete-beteko popare giroa gaur ere, bete-betekoa. Eta pitxandetako demora konparatuta, koska handia, Deustu eta Getaria, garbi, Oriok krono honena markatu du, azken luzen arte, gero Portugalete gainditu du, eta 15-16 segunduko diferentzia badago, txanda honetako indartsuenen alde. Demoraldi osoan zehar hori xarri gara ikusten, Navarren lehiago direla. Hor, Pedreña zenbait egunetan, Portu, Oriobe, Arkoteren mailan, ibili izan da, orain Deustu ari da asmatzen, Orain txolatuan begira Deustu. Garmaren agindutara, hortxe dira eta tartea gora joan da, 5 segundu, eta bapatean baita ere, Zarautzek aprobetxatu aldu hor olaturen bat, bi traineru sartu dizkiolako Pedreñari. Hor da Garma. Buji, Jon, Guti, atrás, campeones, aguantar atrás, Arrats! Estriborretik bigarrena kontrankean da, Jon Elortegi txapaz prestatzailea. Goi mailako ibilbidearen ostean orain entrenatzaile lanetan. Hanketik Vázquez, Estriborretik eta Fuerte Zababorretik Bilbotaren ontzia. Entrenatzailea Marruz. Hor mutilei, atzean aguantatzeko alegia, etzan da pixkaten egoteko, olatuari laguntzen. Berru metro, hemen dituzte balizak. Lan erditan, Oriobek lehen txandan, 10 eta 19 markatu du. Hor nagusi izan da, Portu bigarren zen hor, baita 3. luzean ere, baina azken luzean lortu du Portugaletek lehen txandako azkarrena izatea. Bigarren luzerri zoragarria egin du, begira, batera joz, begira Estriborreko pizkarroien badoriek. Gora, ze ondo orain Bilbotarrak. Harrigarri ondo, 2 minutu terdian 10 segundu. Sartu bizkie gainerako txandakidei. Deustu, bikain luze honen azken zatian. Hortxe dira,
9:48 Bilbotarren denbora. Ziaboga ere azkarra gainera. ¡Chavales! ¡Chavales, miradme! Hor da Getaria. ¡Miradme todos! 10 segundu, bien arteko diferentzia. 10:08 Getariarrentzat. Hirugarren Zarautz 18ra, 10 eta 17. Eta arazo larriak berriro Pedreñak. Ez du asmatu aurrekalaria. Ezin duela, beraz hartu. Hala, ezin duela, beraz hartu. Lehen aipatu dugu ze garrantzitsua. Pedreñak Ziabogan galdu den denbora eta bestea. 2 olatutan asmatu, deuzok 2 hiru olatutan. Getariari, 9, 10, 3 traineru zartu eta txanda erabat kontrolpean. Baina begira zer gerta daiteken. Pedreñaren maniobra kaskar hauek, 2 izan dira jadanik. Pedreña 6garrena da behin-behineko sailkapenean. Orio, Portu, Pedreña, Arkote, Hondarribide izango litzateke. Gero hori aldatu eginda Porturen mesedetarako, baina Arkoteren kaltetarako izan daiteke Pedreña gaur egiten ari den lana. Noski, lehenengoz haien kaltetan, eta gero, etxeko trainerua, Plentzitarra izan daiteke sailkapenari begira, horren ordaine larri bat bintzat, hartu beharko duena. Horre errepikaldian zeinen garbi ikusien. Pedreña, palka handiarekin doa, Mikel, eta tope ezberdinak eramaten ditut, eta uste dut aurrekalariak sartu duela palkari gabe erabiltzen duen topearekin, eta arraunegia zintzilik geratu zaio. Ea zer dioen Presmanes jaunak, berarekin da Sara Gandara. Nik uste dute pizkata serre badagoela. Calisto, Presmanes, Pedreña, Arratsalde, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Vaya par de maniobras que hemos visto. Sí, muy malas. Tenemos los patrones son muy jóvenes y les falta un poco de experiencia, sobre todo en la mar. Y estamos sufriendo toda la temporada en la mar, estamos sufriendo muy malos resultados, ¿no? Pero bueno, oye, hay que darles un poco de tiempo y que se vayan haciendo. ¿Cuál sería el resultado esperado para la regata de hoy? Pues bueno, pues en teoría ganar a los de la tanda anterior y bueno, pues estar ahí en el 8º puesto, más o menos, que es el que más o menos nos corresponde, ¿no? Te iba a decir, 8º puesto, 50 puntos. La verdad es que Zarautz, que es el siguiente, está a 20 puntos y por detrás parece imposible que en estas 5 jornadas Arcote, nos pueda coger. Sí, bueno, el objetivo de que acabe la temporada va a ser por mantener ese 8º puesto y bueno, creo que lo tenemos bastante bien asegurado. Y bueno, y esperar que pues acabara ahí el 8º, ¿no? Bien asegurado, pero ¿ese era el objetivo inicial de la temporada? No, realmente el objetivo era, pues, digamos, estar en la segunda tanda, sí, porque ya sabíamos que había equipos que eran bastante fuertes, pero bueno, poder luchar por ganar la segunda tanda, ¿no? Pero bueno, no ha podido ser y es lo que hay. Bueno, Calisto, pues mucha suerte, ánimo y gracias. Venga, a vosotros. Begira, konparaketa Portugalete eta Pedreñaren arteko denboratan, parean dira, eta ea ba. Bukaeran non kokatzen den sailkapenean Kantabriako ontzia. Goazen Bilbotarrekin, txandako erregeak dira eta. Euskaraz esan du? Hainbeste urte gure inguruan da. Borondatea behintzat. Harri egin zait. Balekoa da. Ona, Cristian. Begon de iola. Chavales, colgar atrás. Atrás. Zeinen luze, karri hori eskatzen du. Presari gabe. Parada. Atrás. Deja espalda, saca mano. Maniobra garaian 9 segundo, orain 8. Luze honetan brankaz Getaria eusten eta segundutxo bat bizkorrago doa. Baina lehen poparian eta batipat luzearen azken bloke hortan azken 500 zenbat izango dugu 600 metro horietan hor moldatu da horra azkarrago hili da. Alegia, estropadako 14. minutuen gaude. Deustu eta Getaria 11 minutuan abiadura berean hili da. Une batean, Deustu estropada puskatzu edo egin du, eta Getaria hortxe da, Poparean gaurko giroarekin eta errekuperatzeko moduko. Begira Portu zer egin duen aurreko txandan, Arkotere. Eta orain brankaz, Pedreña txanda honetako apalena, aurreko txandako garaile izan den Portugalete, baino segundu bat 2 azkarrago. Oriotarrak eta Portugaletekoak ibiliko dira, du oso garrantzitsu horri begira. Baina beti izaten duguna, ligan
behin 10 estropada eginda gero gaurkoa 11. jardunaldia dela kontuan hartuz, argi dago egun bateko hankasartze batek ez duela zigortuko Arraun Elkarte bat, baizik eta demoraldi osoko estropadetan eginikoak. Erregulartasuna saritzen baitu beti liga batek. Eta azkenean geisten dana jetxiko da, merezi zuelako geistea. Erregulartasuna aipatuta. Kaiku, erregularra, bai, laugarren. Gore mailako Euskolaren ligan, baina gaur ez, gaur 5. gaur 6. aurretik. Agur Espainiko txapelketako finalan. Ahí va a coger atrás. 15 eta 24 deustuk ikus dezagun diferentzia, 8 segundu pasatxo, Getariari 15 eta 32 hauek. Ea Pedreñataren ziaboga, orain, Hemen dator Zarautz, lehen kale horretatik. Seguru, eta azkar. 21eko atzerapena, 15 eta 45. Berandu aurrekalaria. Handa Pedreña. Begira. Ez da saiatu ere. Ez, saiatu ere, Arrauna ordu. Nik uste dut, topea bera, horritu edo joan zaila. Lehen aurreko errepikaldean edo, argi dago. 30 segunduko atzerapenarekin, 15 eta 54, eta lehen txanda irabazi duen Portugalete baino, 2 segundu azkartxeago. Ea orain zer gertatzen den. Deustu, 7-8 segunduko errentaren jabe une honetan Getariaren aurretik. Juan Antonio Lano, Getaria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Pantaiari begira, izan ere luze hau erabakigarria izan daiteke. Bai, luze honetan dakau, ni usten dut aukera, pixkat tartia murrizteko, aber, ziten den. Eta biziko txandan ikusi dugu, zer gertatu den Portugaleterekin, ez da? Bai, azkeneko txandan erabaki da, ez? Aurreneko tanda hori, eta ikusiko da, zurte pixkat euritzen den, da olatu ikatzen den. Aizu, Zumaia, Deustu, Getaria, 3 puntutan zaudete, eta 3 puntu horietan dago desberdintasuna 2. txandatik horrezko txandara. Bai, hasiera batien ez ginen, pixkat ez ginen nola ondo jardun, da, oain pixkat puntu hartzen egala irutzezat, eta geoto urreo dazkau, azkeneko estropa oso ondo egin ditugu, eta urreatzen egea, eta gaur esperantza horrekin etorgea, baina ikusiko da, behar ze pasatzen den. Pixkanaka, demoraldia aurrera doa, 5 estropada baino ostia falta bukatzeko, helburua non kokatu nahi dozue? Topikoa da, baina azkenian estropa jun behar da, hemen egun baten dana galdu lehike, eta gure aurtengo zea zan, jende gaztiak ingabiltza, eta aldan gora nabili, eta nire usten dut, ez ginala igual nahi bezala hasi, baina azkenean puntu hartzen egea, eta goraka guaz da ez dakit, baina dakon daliatzea gehiago zen. Sorterik onena eta ega urruti den, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Maniobra ipagarri bat bada hemen, Ibon, irudiak ikusita Getariaren aldetik, ez da? Hala, ematen zuen, ez da? Getaria zeharkatu egin dela, behar bada Deusturen ubera bilatu nahian edo, beratzetik jarri dela. Diferentzia hor da, 8-9 segundu, eusten ari dira bilbotarrak, eta bestetik Portugaletek luze oso ona egin du, eta Portugalete orain Pedreña baino 7 segundu bizkorrago, Erne bekaldeko postu hoiei begira oso garrantzitsua izan daiteke, eta Pedreñaren gaur arazo sorta hori edo estropada makal hori. Ikusten ari garena da, lehenbiziko txanda bezala, gune honetan txe, luzerditik aurrera, poparean orduan txartzen dituzela olaturik azkarrenak. Eta orduan asmatu dut Deustuk eta gaur hori errepikatu egingo du orain, laugarren luzean. Lehen hain ondo egin dutena, orain ez dute kareleti botako, diferentzia gora doa 10 segundu. Aitor Mojas, Deustu, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Pantaiari begira, segundo apurroiek ez galtzeko, ez da, Getariarekin. Bai, posi. Bigarren luzean egin dugu, ez? Momentu honetan, bi olatu hartu dugu, eta, aurre hartu dugu, zela da 10 segundu, eta, hor manten dugu, ez? Olano presidentarekin hitz egin dut, ez da? 3 puntutan zaudetela, 4., 5., 6. sailkapena estu doa. Bai, hor gabiz, ez? Getaria guratxetik puntu batera, hor espero dugu parebi sartzea, eta gero horretik Zumaia 3 puntura estu dut, ez da? Disuntza zira, hor gauzan, lauroka buruka gogorran, ez? Zein gustatuko litzaizuke Deusturen tokia izatea sailkapen nagusian kae baldi gau bukatutakoan, Aitor? Gustatu lehengoa, ezinezkoa da, ez? Ia 3. postu hori zaila dago, ez? Ia luzten dugu.
Bai, horrela den, sorterik onena, segi estropadaren bukaera ikustera, oso interesgarri dago eta. Venga, eskerrik asko. Pausu, deustuarrak gora. Argi, Zarautz eta Porturen artean. Bi segundu besterik ez, Zarauztarren alde. Portugaletek egin duen azken luzea oso ona izan baita edo. Zarauztarrak sufritzen hasieratik, Eta luze honetan, aurrekoan ez bezala gertatu da, deustuk eutxi egin diola, deustuk eutxi bai, baina Getariak ez ditula segundua galdu. Hori da. Bigarren luzea, lau luzeak aztertuta, bigarrengoan lortu du txanda erabakitzea 3 minutuan azkarrago izan da eta Bilboko kuadrilla. Estriborrera biek, Erabat estriborrera jo dut. Hor da, deustu bai, 20 eta 32. Orain arteko denborarik onena esan beharrik ez dago. Hor da, Getaria, 10 segundu gehiago Getariarrek, 10 eta 43. Orain txeolatuan, Zarauzkoen bata. Portugaletek 21-0 37koa markatu du. Hor da Zarautz, bai, 21. Ez, bai diot heldu direla. Portu eunenekotan aurretik. Beraz, izugarrizko usta bilduko du gaur Portugaletek, erne, oraintxe amaitu dute Kantabriarrek, Pedreñakoek, eta Pedreña Arkoteren aurretik kokatu da. Beraz, Portugaletek hori 2 puntu sartu dizkio, eta Arkoteri 4. Zailkapena bekaldean erabat aldatuko da. Hor dira Bilbotarrak, 20, 32, 43 deustuk, Getariak 20, 43, 31, 10 segunduko diferentzia. Gero zailkapenean Portugalete kokatuko litzateke, lehen txandako garaila 21-0, 37, Zarautz gaur laugarren, 21-0, 80, gero Oriobe, 21-0, eta 6. Pedreña, 21 eta 11, Arkoteko 21 eta 21, azken tokian Hondarribia B, 21 eta 48. Erreferentzia, gaurko garaipenari begira, Bilbotarren markatu dute, 20 eta 32, iragarkiak orain eta berehala orezko txandan, Donostiarra, ligako nagusia lehen kaletik, Santurtzi ligako bigarren kaletik, 3. kaletik Zumaia, 4. kaletik Lekitzara, orain Merkatal aholkua. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Plentzian gara, Plentziako estropaden 29. edizioa, eta K-Ligak 11. jardunaldia du, guztira 15 izango dira, orain artean 10 bandera jokatu dira, Donostiak 8 irabazi ditu, Santurtzik 2, eta 2 hortxe dira oso sendo, playoffari begira jadanik eta demoraldi ederra egiten, gero Lekitzara 3, Zumaia 4, hauek orezko txandan ikusiko ditugu, eta orain, zailkapeneko 5. tokitik 8. dauden ontziak izango ditugu norgehiagokan. Lehen kaletik Zarautz, 2. Pedreña, 3. Deustu, 4. kaletik Getaria. Eta 3 ontzi hor dira prest, eta lehen kaletik Zarauztarren enbata hor da, Garmendiaren agindutara. Atzekoak heldi, aurreko 7 arronian. Bere hotxa da hori. Vale. Detalia, aurreko 7. Heli. Hortxe dira, zatxe hartuta hauek ere pronto, epailen agindutara dena. Nik esan dakoan Imanol Lanasik eman pixka Imanol Lanasik. Aurrekoei, agindua. Nasi veteranoari. Atzeraka ez ateratzeko. Listo! Erne bandera txuria, gorria, bai! Ondo, balekoa, Ibon. Bai, Laura batean. Eritzen Zarauztarrek kezka bat pixka bat izango dutela. Aldez aurretik ere lehenbiziko kale inorketzuen nahi da ikusita Arkote, non geratu den, horrek askotan emaitza aztertuta bakarrik, ez da jakiten askotan zer dagoen, kezka pixka bat izango dutela. Bueno, hor ditugu lanean. Goazen aurkezpenekin, Angel Larrañaga, Zarauztarren prestatzaile, eta gaur Garmendia veteranoaren aldeko apustua berriro, itxasoaren baldintzak eta
esperientzia eskatzen dutelako, ez da? Ibon, ofizioa. Bai jauna, horrelako egunetan, eta askotan mutilak eta zailtzeko ere, pare bat gizon eskarmentu duen eukiezkeo, hobe izaten da, besta BC hor, naxi entzun dugu leheno, gaizka, naxi ezaten Aitor Jauregi, 5. tozan, Aguez ere Iñaki Aguez, 4. toza Estrigorrean, aurten berri berazitako mutila, eta nire ustez, KE bat ligako, agerpen aurten Zarautzaren errendimendu hona da. Bueno, hemen da Pedreña, mantila prestatzaile, Rodriguezekin elkarlanean, eta patroilanetan txandak ebiltzen dira Kevin Ruiz, eta Pedro Cuesta, gaur Cuestaren aldeko apustua. Eta hemen ere, demoraldia gogorra doa, behin maila galdu eta gero, beste sufrimendua datorrelako, baina, hortxe dira, gutxienez, zailkapenaren erdikaldean, 8. postuan, 2. txandan. Lehenen porturi esan dako, orain ere pixkat esan ezagu, pixka bat egoera samurrago batean. Hemen ere, izenak eta aztertuta, urte luzetan San Miguelikan aritutako, Carlos Rodríguez, pentsat, Kaikun anketik eta egitako motila, Carriles, Cortijo, Roman Renita, Roberto Pérez, izateko klasiko batzuk, azkeneko urtean Pedreñako traineruan. Hemen duzu deustu aurkezpenaren garaian, prestatzaile eta arraunlari Jon Elortegi, txapaz, Bermeotarrekin bere ibilbide bikaina goren mailan bukatuta, oraindik ere hor, erronka berri bat, Garma patroilanetan, eta hor da Deustu, zelkapenean, 5. Ibon. Deustu gaurten aurrera pausu nabarmena eman du, hortik pixka bat txapaz fitxatuta, pauso bat emateko zera zen. Nik uste dut, beraien helburua orezko txanda horretan, sartzea zela, puntutan eta Zumaia, ez daukate horretu eta pixka eta ipagarria txapaz zera, eta hemen ondotik entzuten dugun Cristian Garma, patroia. Eta hemen Getaria, ibilbide ederra darama Gorka Etxeberriaren agindutara, Etxegoien patroilanetan, baina aurten ziklo berri bat, aldaketak, jende gazteagoa, eta ezin punta-puntan ibili, orain 6. zelkapenean, Deustu baino puntu bat gutxiago duelari. Gorka Etxeberria etorri ezkeroztik, lehenbiziko ziklo aldaketa, nabarmen kuadrilla harinago eta indarre gutxiagoko batekin dabilena, baina urte hasieran izan zituzten zalantza batzuk, nabarmen, beti gora datorren taldea, eta nire ustez, demoraldiko unerik onenean dago esperantza. Eta Deustu estropadaren buruan, segundutxo bat hartuta Getariaren aurrean, Pedreña, Bira, Zarautz 3, goazen Bilbotarrekin. ¡Seguir esto! ¡Ahí tienes el centro, vamos! ¡Ahí! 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 ¡Yo, no correr, campeón! Eta Zara Gandarakoa ditu, emakumeen ligako estropada gaur pasei doni banen, eta bertako datuak prest aurrera, Zara? KE2 ligako estropada jokoan daun honetan, baina esan dakoa, neskek, Espainiako txapelketa ez ezik, Gipuzkoako ligan murgilduta egon dira, Ibaikak markatu du denborarik onena, baina 10 segunduko zigorra jarri diote, gaizki irteteagatik, beraz, San Juan nagusitu da, 2. Orio eta 3. Ibaika. Larrebili, estatxa lehenago usten denean, zigorra hori izaten da, ez ditugu gauzak aurrera dugu. Asko da hori. Datu hor da, bero-beroa, gogoratu, Espainiako txapelketari begira zailkatze saioan zer gertatu den, Kaiku ez du txartela lortu biharko finalerako, denborarik onena Bermeok, 19 eta 52, 2. denbora Hondarribiak 20-02, 10 segundura, 3. Azierbena izan da 20-06, 14 segunduko atzerapenarekin, 4. Orillo, 20 eta 16, 24 segundura, minutu erdi galdu du Kaikuk, 5. izan da 20 eta 22, beraz Kaiku ez da izango bihar finalean, gogoratu Euskal Telebistaren bidez, zuzenean eskainiko dugula bihar final hori. Eta hemen aipagarria, haizea hor kanpokalde horretan anemometroak ematen digun datoa, Ibon, aipagarria, 20 kilometro. Horiek haize desentekoak dira. Ikusten dugun bestea Zarautz lehenbiziko kale hortatik, atera ezinik, oan ezinik. Beste korronte gehiago harrapatuko dute bera eta Deustu aurretik, Getaria gero eta Pedreña ondoren. Eta irteten Deustu zen, 4 eta 59, Deustu arrentzat, 2 gehiago Getariak, Pedreña Laura. Oso urruti geratu da, Pedreña ziagoan. Maniobra kaskarra izan da hori eta Zarautze 5, 4 eta 59, Deustuk, Getariak 5-2, Pedreñak 5-4, Zarautzek 5-5, hain zuzen hori hobek markatutako kronoa da hori. Baina orain, gauzak asko aldatu dira eta txandako azkena Pedreña da. Maniobra txar bat, larrutik ordaindu eta gero.
maniobra hortan, ze baliezero estreneruak, 4 segundu, behar bada galdu ditu. Orain jarraitu beharrekoa, Deustu eta Getaria, hortxe datoz, 3. da 4. kaletik, ea Zarautz, lehenbiziko luzean kosta egintzaio, norabide aldatuta, nola konpontzen den. Deustu eta Getaria parean dira, Zarautz 6 segundora, Pedreña 9-10. Ziaboga txar baten eragin askotan hauxe izaten da. 3-4 segundo galtzea baino, estorpadatik atera egiten zaituela. Orain, Pedreñakoen erreakzioa. Alegia moral aldetik eta asko kolpatzen du Ziaboga txar bat. Eta ea, Deustu eta Getariaren arteko burruka hau zertan den. Getaria estropadaren buruan kokatuta, baina Deusturekin lehia bizian. Amaia Baglieto, Zarautz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Beno, azkenak zineten, Ziabogara arte, eta Pedreñaren maniobra txar batek aurretik jarri zaitua. Bai, oso ondo, gutzako primeran, hori pasatie. Ze esperantza duzuek gaurko estropadarako? Esperantza positibu, dekogu. A ber, ze pasatzen da, baina gu posik etorri gara. Esperantza onakin. Eta denboraldiari begira? Gu oso posik gare, gauzena gazeiten, ze egisa da aste barruen da traineri osatzea asko kostaten jaku, batzuen biharra dala ikasketa diala, horren aste bukeretan ikusten dugun emaitza gu gora begira, osea gu oso posik. Zarautz 7. da, 70 punturekin, Getaria 7 dago, baina Pedreña oso urruti 50 puntu dituela. Gu behintzat aseguraute gauz, gure hori, eta gora, osea gu gora begira gauz, ja Getarian bila. Bueno, sorterik onena, ia rapatzen duzuen, eskerrik asko. Bai, ezuei. 7 puntu, Zarautz eta Getaria artean, Deustu 8 dago. Eta hemen burruka, Deustu Getaria, Deustu luze honetan, Ibon. Bitan posatu da txandan nire ustez, Mikel. Eta atzetik Pedreña etorri da Zarauztarren parera. Asko sufritzen Zarautz, lehenbiziko irtea horretatik. Oain Deustu olatu gainean. Bete-beteko popare giroa gaur ere, bete-betekoa. Eta pitxandetako demora konparatuta, koska handia, Deustu eta Getaria, garbi, Oriok krono honena markatu du, azken luzera arte, gero Portugalete gainditu du, eta 15-16 segunduko diferentzia badago, txanda honetako indartsuenen alde. Demoraldi osoan zehar hori xarri gara ikusten, Navarren gehiago direla. Hor, Pedreña zenbait egunetan, Portu, Oriobe, Arkoteren mailan, ibili izan da, orain Deustu ari da asmatzen, Orain txolatuan begira Deustu. Garmaren agindutara, hortxe dira eta tartea gora joan da, 5 segundu, eta bapatean baita ere, Zarautzek aprobetxatu du hor olaturen bat, 2 traineru sartu dizkiolako Pedreñari. Hor da Garma. Muji, Jon, Guti, atrás, campeones, aguantarme atrás, Arratz! Estriborretik bigarrena kontrankean da Jon Elortegi Txapaz prestatzailea. Goi mailako ibilbidearen ostean orain entrenatzaile lanetan. Hanketik Vázquez, Estriborretik eta Fuertes Ababorretik Bilbotarren ontzia. Entrenatzailea Marruz. Hor mutilei, atzean aguantatzeko alegia, etzan da pixkaten egoteko, olatuari laguntzen. Berreun metro, hemen dituzte balizak. Lan erditan, Oriobek lehen txandan, 10 eta 19 markatu du. Hor nagusi izan da. Portu bigarrena zen hor, baita 3. luzean ere, baina azken luzean lortu du Portugaletek lehen txandako azkarrena izatea. Bigarren luzerri zoragarri egin du, begira bate batera joz. Begira Estriborreko pizkarro egin bada horiek. Gora, ze ondo orain Bilbotarrak. Harrigarri ondo. 2 minutu terdian 10 segundu. Sartu bizkie gainerako txandakidei. Deustu, bikain luze honen azken zatian. Hortxe dira, 9 eta 48 Bilbotarren denbora. Ziaboga ere azkarra gainera. Chavales, miradme. Horta, Getaria. Ia 10 segundu, bien arteko diferentzia. 10-0-8 Getariarrentzat. 3. Zarautz 18 da, 10 eta 17. Eta arazo larriak berriro
Pedreñak, ez du asmatu aurrekalaria. Ezin duela, beraz hartu. Hala, ezin duela, beraz hartu. Lehen aipatu dugu ze garrantzitsua, Pedreñak ziagoan galdu den dugula eta bestea, bi olatutan asmatu, deusok bi hiru olatutan, Getariari, 9, 10, 3 traineru sartu, eta txanda erabat kontrolpean. Baina begira zer gerta daiteken. Pedreñaren maniobra kaskar hauek, bi izan dira jadanik, Pedreña 6garrena da behin-behineko sailkapenean, Orio, Portu, Pedreña, Arkote ondarribide izango litzateke. Gero hori aldatu eginda Porturen mesedetarako, baina Arkoteren kaltetarako izan daiteke Pedreña gaur egiten ari den lana. Noski, lehenengoz haien kaltetan, eta gero, etxeko trainerua, Plentzitarra izan daiteke sailkapenari begira, horren ordaine larri bat dintzat, hartu beharko duena. Horre errepikaldian zeinen garbi ikusien. Pedreña, palka handiarekin doa, Mikel, eta tope ezberdinak eramaten ditu, eta uste dut aurrekalariak sartu duela palkari gabe erabiltzen duen topearekin, eta Raunegia zintzilik geratu zaio. Ea zer dioen Presmanes jaunak, berarekin da Sara Gandara. Nik uste dut pizkat haserre badagoela. Calisto, Presmanes, Pedreña, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Vaya par de maniobras que hemos visto. Sí, muy malas. Tenemos lo que, los patrones son muy jóvenes y les falta un poco de experiencia, sobre todo en la mar. Y estamos sufriendo toda la temporada en la mar, estamos sufriendo muy malos resultados, ¿no? Pero bueno, oye, hay que darles un poco de tiempo y que se vayan haciendo. ¿Cuál sería el resultado esperado para la regata de hoy? Pues bueno, pues en teoría ganar a los de la tanda anterior y bueno, pues estar ahí en el 8º puesto, más o menos, que es el que más o menos nos corresponde, ¿no? Te iba a decir, 8º puesto, 50 puntos. La verdad es que Zarautz, que es el siguiente, está a 20 puntos y por detrás parece imposible que en estas 5 jornadas Arcote, nos pueda coger. Sí, bueno, el objetivo de que acabe la temporada va a ser por mantener ese 8º puesto y bueno, creo que lo tenemos bastante bien asegurado. Y bueno, y esperar que pues acabar ahí el 8º, ¿no? Bien asegurado, pero ¿ese era el objetivo inicial de la temporada? No, realmente el objetivo era pues digamos estar en la segunda tanda, sí, porque ya sabíamos que había equipos que eran bastante fuertes, pero bueno, poder luchar por ganar la segunda tanda, ¿no? Pero bueno, no ha podido ser y es lo que hay. Bueno, Calixto, pues mucha suerte, ánimo y gracias. Venga, a vosotros. Begira, konparaketa Portugalete eta Pedreñaren arteko denboratan, parean dira, eta ea ba. Bukaeran non kokatzen den sailkapenean Kantabriako ontzia. Goazen Bilbotarrekin, txandako erregeak dira eta. Euskaraz esan du? Hainbeste urte gure inguruan da. Borondatea behintzat. Harri egintzai. Balekoa da. Ona, Cristian. Begon deiola. ¡Chagoles! ¡Colgar atrás! ¡Atrás! Zeinen luze, karri hori eskatzen du. Presari gabe. ¡Parada! ¡Atrás! ¡Ey! ¡Deja espalda, saca mano! Maniobra garaian 9 segundo, orain 8. Luze honetan brankaz Getaria eusten eta segundutxo bat bizkorrago doa. Baina lehen poparian eta batipat luzearen azken bloke hortan azken 500 zenbat izango dugu, 600 metro horietan hor moldatu da ondo. Horra askarrago hili da. Alege, estropadako 14. minutuan gaude. Deustu eta Getaria 11 minutuan abiadura berean hili da. Une batean, Deustu estropada puskatzu edo egin du, eta Getaria hortxe da, Poparean gaurko giroarekin eta errekuperatzeko modukan. Begira Portu zer egin duen aurreko txandan, Arkotere. Eta orain brankaz, Pedreña txanda honetako apalena, aurreko txandako garaile izan den Portugalete, baino segundu bat bi azkarrago. Oriotarrak eta Portugaletekoak ibiliko dira, du oso garrantzitsu horri begira. Baina beti izaten duguna, ligan, behin 10 estropada eginda gero, gaurkoa 11. jardunaldia dela kontuan hartuz, argi dago, egun bateko hankasartze batek ez duela zigortuko Arraun Elkarte bat, baizik eta demoraldi osoko estropadetan eginikoak. Erregulartasuna saritzen baitu beti liga batek. Eta azkenean, geisten dana jetxeko da, merezi zuelako geistea. Erregulartasuna aipatuta, Kaiku, erregularra, bai, 4. Gore mailako Euskolaren ligan, baina gaur ez, gaur 5. Gaur ziaren aurretik. Agur Espainiko txapelketako finalan. ¡Ahí va a coger
Amabost eta hogeita lau deustuk ikus dezagun diferentzia, 8 segundu pasatxo. Getariari amabost eta hogeita amabi hauek. Ea Pedreñataren ziaboga, orain, Hemen dator Zarautz, lehen kale horretatik. Seguru, eta hogeita azkar. bateko atzerapena, amabost eta berrogeita bost. Berandu aurrekalaria. Handa Pedreña. Begira. Ez da saiatu ere. Ez, saiatu ere, Arrauna ordu. Nik uste dut, topea bera, horritu edo joan zaila. Lehen aurreko errepikaldean hori da. Argi dago. Hogeita 10 segunduko atzerapenarekin, amabost eta berrogeita amalau. Eta lehen txanda irabazi duen Portugalete baino, 2 segundu azkartxeago. Ea orain zer gertatzen den. Deustu, 7-8 segunduko errentaren jabe une honetan Getariaren aurretik. Juan Antonio Lano, Getari, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pantaiari begira, izan ere luze hau erabakigarria izan daiteke. Bai, luze honetan dakago, ni usten dut aukera, pixkat tartia murrizteko, aber ziten den. Eta biziko txandan ikusi dugu, zer gertatu den Portugaleterekin, ez da? Bai, azkeneko txandan erabaki da, ez? Aurreneko tanda hori, eta ikusiko da, suerte pixkat euritzen den, da olatu ikatzen den. Aizu, Zumaia, Deustu, Getaria, 3 puntutan zaudete, eta 3 puntu horietan dago desberdintasuna bigarren txandatik horrezko txandara. Bai, hasiera batien ez ginen, pixkat ez ginen nola ondo jardun, da, guain pixkat puntu hartzen nahi gala irutzezat, eta gehuta urreo dazkau, azkeneko estropa oso ondo egin ditugu, eta urreatzen nahi geha, eta gaur esperantza horrekin etorgea, baina ikusiko da, ze pasatzen den. Pizkanaka, denboraldia aurrera doa, 5 estropada baino ostia falta bukatzeko, helburua non kokatu nahi dozue? Topikoa da, baina azkenian estropa jun behar da, hemen egun baten dana galdu lehike, eta gure aurtengo zea zen, jende gaztiakin gabiltza, eta aldan gora nabili, eta nire usten dut, ez ginala igual nahi bezala hasi, baina azkenean puntu hartzen nahi geha, eta goraka guaz da ez dakit, baina dakon nahiatzea gehiago zen. Sorterik onena eta ega urruti den, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zoi. Maniobra ipagarri bat bada hemen, Ibon, irudiak ikusita Getariaren aldetik, ez da? Hala, ematen zuen, ez da? Getaria zeharkatu egin dela, behar bada Deusturen ubera bilatu nahian edo, beratzetik jarri dela. Diferentzia hor da, 8-9 segundu, eusten ari dira bilbotarrak, eta bestetik Portugaletek luze oso ona egin du, eta Portugalete orain Pedreña baino 7 segundu bizkorrago, Erne bekaldeko postu hoiei begira oso garrantzitsua izan daiteke, eta Pedreñaren gaur arazo sorta hori edo estropada makal hori. Ikusten ari garena da, lehenbiziko txanda bezala, gune honetan luzerditik aurrera, poparean orduan hartzen dituzela olaturik azkarrenak. Eta orduan asmatu dut Deustuk eta gaur hori errepikatu egingo du orain, laugarren luzean. Lehen hain ondo egin dutena, orain ez dute kareleti botako, diferentzia gora doa 10 segundu. Aitor Mojas, Deustu, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Pantaiari begira, segundo apurroiek ez galtzeko, ez da, Getariarekin. Bai, pozik. Bigarren luzean egin dugu, ez? Momentu honetan, bi olatu hartu dugu, eta, aurre hartu dugu, zelan da 10 segundu, eta, hor mantendu dugu, ez? Olano presidentarekin hitz egin dut, ez da? 3 puntutan zaudetela, 4., 5., 6. sailkapena estu doa. Bai, hor gabiz, ez? Getaria guratxetik puntu batera, hor espero dugu parebi sartzea, eta gero horretik Zumaia 3 puntura estu dut, ez da? Disuntza zira, hor gauzan, lauroka buruka gogorran, ez? Zein gustatuko litzaizuke Deusturen tokia izatea sailkapen nagusian kae bat liga bukatutakoan, Aitor? Gustatu lehengoa, bia enxinezkoa da, ez? Bia ia 3. postu hori zaila dago, ez? Bia ia luzten dugu. Bai, horrela den, sorterik onena, segi estropadaren bukaera ikustera, oso interesgarri dago eta. Venga, eskerrik asko. Pausu, Deustuarrak gora. Argi, Zarautz eta Porturen artean. 2 segundu besterik ez, Zarauztarren alde. Portugaletek egin duen azken luzea oso ona izan baita ego. Zarauztarrak sufritzen hasieratik, Eta luze honetan, aurrekoan ez bezala gertatu da, Deustuk eutxi egin diola, Deustuk eutxi bai, baina Getariak ez ditula segundua galdu.
Hori da. Bigarren luzea, lau txandak, lau luzeak aztertuta, bigarrengoan lortu du txanda erabakitzea. 3 minutuan azkarrago izan da eta Bilboko kuadrilla. Estriborrera biek, Erabat estriborrera jo dut. Horta, deustu, bai, 20 eta 32. Orain arteko denborarik onena esan beharrik ez dago. Horta, Getaria, 10 segundu gehiago Getariarrek, 10 eta 43. Orain txeolatuan, Zarauzkoen bata. Portugaletek 21-0 27koa markatu du. Horta, Zarautz, bai, 21. Ez, bai diot heldu direla. Portu, eunenekotan aurretik. Beraz, izugarrizko usta bilduko du gaur Portugaletek, Erne, oraintxe amaitu dute Kantabriarrek, Pedreñakoek, eta Pedreña Arkoteren aurretik kokatu da. Beraz, Portugaletek hori 2 puntu sartu dizkio, eta Arkoteri 4. Zailkapena bekaldean erabat aldatuko da. Hor dira Bilbotarrak, 20, 32, 43 deustuk, Getariak 20, 43, 31, 10 segunduko diferentzia. Gero zailkapenean Portugalete kokatuko litzateke, lehen txandako garaila 21-0 27, Zarautz gaur laugarren, 21-0 80, gero Oriobe 21-02 eta 6. Pedreña 21 eta 11, Arkoteko 21 eta 21, azken tokian Hondarribia B 21 eta 48. Erreferentzia, gaurko garaipenari begira, Bilbotarren markatu dute 20 eta 32, iragarkiak orain eta berehala orezko txandan, Donostiarra ligako nagusia lehen kaletik, Santurtzi ligako bigarren kaletik, 3. kaletik Zumaia, 4. kaletik Lekitzara, orain Merkatal aholkua. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hasi da orantxe bertan orezko txanda. Hortxe dira lehen kaletik Donostiarrak, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Lekitzarra. Plentzian gara eta orain arteko bi txandetan deustu izan da azkarrena. 20 eta 32 deustuaren denbora. Ea orain favoritoa nola moldatzen diren. Santurtzi irteeran, segundu pare bat galduta. Eta buruan Donostiarrak Ibon. Lehenbiziko kaletik Orpezan etxoarekin ikusten ditugu. Urte zoragarria egiten ari den trenerua, besteak beste, aurten Usan Bela, Aritz Etxebeste.
ekarrita, beste urtetan San Pedrotik egogintza ospeinak herritare bai, eta nabarmentzekoa behar bada, etxeko mutilek, beste beste, orain ikusten ditugun hankekoek, beren errendimenduan emandako goraka. Etxeko 7 mutil ditu, eta gaur horrela kokatu ditu Igor Makazakakoa zen Santurtziarrekin, Iker Zabala Bermeotarra prestatzaile eta Zurinaga, ofizio ondo ezagutzen duen gizona, patroilanetan Ibon. Hori da, Sorin Silbiu, Efren Sánchez, Markel Elortza, TKN ibilitako mutilak, baita Moises González ere, lehenbiziko urtea ziren estribortik ikusi genuen, orain horretik, Santurtzi, hortxe, bigarren, beti 10 segundotik bera, beharroa da, estropada borobil horietako bat falta, Santurtzi. Momentuz, bigarren kale horretatik Santurtziarrak geratu egin dira, eta Donostiarrek branka aurretik sartu dute jadani. Eta hemen Zumaiarrak Telmo den ontzian Osa patroilanetan, eta Patxi Frantzez Donostiarra prestatzaile. Hori da, pestainarekin ikusten ditugu, Osa patroia aurten, azken unen arte zalantzi izan zen, danarazoak tarteko, eta veteranoen artean, baipatu, Fernando Valencia, hortze dela baita, Dumitru Daniel, Errumaniarra ere, eta gaineragoan, bertako jendea, Zumaiako arroitik, ateratako arrolari gazteak. Momentuz, Donostiarrek Lekitxarrei eta Zumaiarrei 2, Santurtziri 4 segundo, eta Deusturekin konparaketa eginda, estropada zidenetik 2 minutu, eta jadanik Donosti Deustu, aurreko azkarrena baino, 5 segundu bizkorrago. Hemen Lekitxarrak, Zertzaldai, prestatzaile eta arraunlari lanetan, Iñaki Goikotxa Xagua patroi lanetan. Hemen lana dago, Ibon. Hori da, eta 14 mutiletatik, 12, arrobiko gazteak, beste urte batez, Zuntzarrak, eta ikeragarrizko meritu ematen diet, ez bakarrik, arrobikoekin jarraitza baizik, kae bat mailan, beti horrezko txandan egotea, urtetik urtera, 3, 4, 5 mutil, berri trenerura ekarriz. Ontzi bat, Donostiarra buruan, hortxe da burruka, eta ematen du Santurtzi, ari dela sartzen, hasieratik atzeratuta, orain ere hor da 4 segundora, baina asko falta da, eta estropada oso mamitsua duguen. Keragarri luze begira Donostiarrak, Hautsik egin gabe Donostiarrak, oso demoraldi sendoa egiten ari. Hasieratik, eta ez ekainetik bakarrik Mikel, Etxeretatik ere, ikusi da, baina oso honean, askotan, Eusko Label Ligako bigarren txandako treneruekin, nor baino nor ibili da. Eta hauek, estropadak bai, burua hemen, baina irailean ere bai, batez ere, playoffean. Dudari gabe. Orain itxaso zabalean dira, lau treneru. Itxarra orain Santurtziren parean. Eta ontzi bat garbi, aurretik, Donostiarrak. Hor dira, Iriarteren agindutara. Cacho malo, arriba, y ahora, arriba, tú. ¡Ay, ona! ¡Ay, ona! ¡Ay, ona! ¡Ay! Ritmo ederrean. Zeinen luze, begira zema etortzen dire. Presari gabe. Hori da gakoa. Santurtzi orain Donostiarraren abiaduran doa. Orain biek behar dute ziago gaun bat. Hasieran ibili da Takets, sotera, baina gero bai, sartu da lehia. Erne, hor dute eta baliza. Bai Donostiarrek eta baita beste hirurek. Korronteak pixka bat irako die kanpoa, Lau eta 52. Lehen Deustuk eginikoa, 7 segundutan hobetu dute Donostiarrek. Zumaiak 4 eta 55, Santurtzik 4 eta 57, Lekitxarrek 4 eta 58, Lekeitio bera ere, Deustu baino segundu bat azkarrago. Maniobra ostean, beste segundutxo bat Donostiarren alde. Ea orain, oparian beste estropada badugu. Ahotsarekin lagundu zen. ¡Prestando! ¡Ay! ¡Favor! ¡Ay! ¡Equipo! ¡Va! ¡Ahora! ¡Va! ¡Ya!
3 segundu, Lekitxarrak hor bigarren kokatu dira orain, Zumaia eta Santurtzi postera. Juan Luis Plaza, estu doa, horrezko txanda hau, ez da? Arratsaldeon Lekitxarra. Hola, arratsaldeon, bai, politxo doia, hor gabiltza Donostiarra aurretik eta beste 3 europarez, baina, bueno, pentsaten do, estropada politxa doia lan, gutzako be bai. Eta sailkapen nagusiari begira ere, estu, 3. Lekitxarra, 84 puntu dituela, 3 gutxiago Zumaia, eta hortz ere, lau traineru puntu gutxitan dira. Bai, bueno, aurreko bizak emoten dau, gure ganeti dauzela, momentu honetan, da temporadan zihar, baina, bueno, Zumaia ez dauko borroka gogorra, gaitxa ez dugu estudiar deustotaketari, hurbil dauzela. Helburua, aurtengo denboraldirako? Betiko lez, hortxe, esan gendun modura hasieran, ohorezko txandan egotia, da banderaren bat jausten bat herrira eruteko, posgarri ja. Seguro posik ongo diala, eskerrik asko, sorterik onena. Bai, seguri, eskerrik asko. Posa hartu behar duen Juan Luis Plazak, pantalla ikusten duenean. Lekitxarrak Donostiarrekin pare-parean buruan poparian asmatzen ari dira. Gaur aukera ona izango dute, gaur aukera ona izan dezakete. Santurtziren inguruan esan dezagon, Iker Zabalarekin, bi hitz egin da, eta berak aitortu estropadazia horretik. Urak pixka bat arrotzen direnean, alegia itxasuan, soterak asko sufritzen dut. Bere rendimendua leunean asko sobea dela alegia. Ziabogan, Donostiarra Lekitxarrak baino 5 segundu bizkorrago sartu dira, orain hori jan errekuperatu eta beste 2 sartu dizkio Lekitxarrak. Donostiarrak lehen kaletik ari dira, Lekitxarra 4. kaletik. Bete-beteko popare giroa, begira orain Zumaia gainean. Izugarria. Bete-beteko popare giroa. Orain gainean Lekeitio. Lekitxarren inguruan esan, lehen Getariarren inguruan esan duguna, Piskanaka, ozer asmatzen edo, ari dela eta denboraldiko gunerik onenean Lekitxarrak orain daudela. Segundu pare bat, 3, hor dago diferentzia, Santurtzi 6, boseira. Hemen Donostiarrak. Egoera hau, Donostiarrentzat. Hola kudeatzen dute, kontrako egoera. Oraindik asko falta da. Bai. Santurtzi ere poparean, defendatzen ari da. Zurinagaren agindutara, ari da hurbiltzen. Zumaia erori da. Eta Deusturekin konparaketan, begira, Deusturen luzea, poparian ona, eta Lekeitio Donostiarrari bat, Deusturi bat 2, oraindik asko falta da. Eta bek segurazki korronte gehiago izango dut. Egia esan lehenbiziko kaletik gaur denak ari dira zupetzen, Arkotek asko, Zarautzek asko, eta Donostiak asko. Santurtzi atzetik aurrera dator garbi. Hasieratik sufritu dute, baina hurbiltzen ari dira. Handa Lekitxarra pantailaren goikaldean duzue, 4. kaletik, eta Donostiarrak orain suspertuta baita. Zumaia geratu da hartzean, Zumaia geratu da. Begira Donostia orain olatuan. Hartzen ari da, bai. Orain Donostia hemen leunean. Eta ura jaisten ari den bezala, olatuak oraindik gehiago markatuko du, piko gehiago izango du, eta olatu azkarrago izango da. Donostia olatu gainean orain, Donostiarrak ederki aprobetxatu ditu, balizara hurbildu aurretik azken metrotako olatu hauek, honek adierazten digu baita ere, eta hobeto azaltzen du zer gertatu den aurreko txandan. Nola etorri diren bai Deustu eta bai Getaria bukaerako azken metroietan danak 0 kale. Estriborrera, propio horrexen bila. Argi baziago. 3 dira, Treneru terdiko tartearekin. Ere hortxe da. Ea maniobra. Eta Deustuk denborarik onena. Lan erditan gara, Jaun Andres. Deustuk lan erditan 9 eta 48 markatu. Eta denborarik onena horixe. Begira nola sartu den Santurtzi. 10-0 bat Lekitxarrak, denbora bera Donostiarrentzat, 2 gehiago Santurtzirentzat. 10-0 Santurtzik, hor da orain Zumaiarren Telmo deun trainerua, 9 6. tokira joan da 10 eta 11. Eta maniobra irteeran orain Brankaz, Donostiarra eta Lekitxarra parean, eta Santurtzi segundu bakar batera. Zumaia 10 orain, hor duzu edatua goikaldea. Hemen Donostiarrak. Lehen dutzean Brankaz, zoragarri ibili dira. Euri
pixkat, euri txiki ere bai orain. Bai, dana! Bai! Bi benetan! Bai! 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 Orain ere luze, Donostiarra. Ikusik beharko dugu orain, Santurtzik ere nola erantzuten duen. Lehen luzean galdu eta gero errekuperatzen joan dira, baina orain hortxe daude. Estropada osoko unerik onena, nire ustez, Soteraren zat. Segidatik traineru erdi bat galdu dute, irteran. Hau zurina gadu, azpitik, Lekura heltzeko alegia. Segundu txobat orain Brankaz Lekitzarren aldekoa. Eta segundu batean dira 3 traineruak, harrigarria. Eta deustu ere bai, aurreko txandako garailea, 20-22 markatu du bukaeran, eta lan erditan 9:48. Burua behar du orain. Oso polita doa estropada. Felix Aizpurua, arratsaldeon Zumaia. Bai, arratsaldeon. Bueno, ikusten ari gara horrezko txanda honetan, 3 traineru agintzen ari direla eta Zumaia pixka atzean gelditu dela, ezta? Bai, alaxe da. Zailkapen orokorrian ere justu, baina 4. gaude, eta bueno, ikustea ez dela errexa, ez da horrezko txanda hontan mantentzia. Horrezko txanda eta 2. txanda desberdintasuna oso txikia da, esan berri duzu, eta Lekitzarra Zumaia Teustotaketaria oso puntu gutxian dute. Bai, alaxe da, hor, lehenduziko bikotia Santurtzi eta Donostiarra aurrian dabe, baina gero Zumaitikan Getaira bitartean ez daude puntu asko zailkapen orokorrian da, ez da errexe izango, baina 4. postu horrei orokorrian eusteko gauza gean. Eta edonola ere, zailkapen nagusiari begira, demoraldi hasieran 4. tokian egongo sinatela esaten badizute, sinistuko zenuten? Ba, sinistu igual ez, baina nahi lagun batek aspaldi esan zein, bazpa ene, etzak ez erre firmau. Ez? 2. postua firmauko aluke. Naiz eta 6. itia pentsau. Bazpan etza firmau 2. guazetik hori irabazingo egeta. Bueno, sorterik onena Felix, eta hori, demoraldi bukaera zoragarria izan dezatu. Bale, eskerrik asko. Demoraldi bukaerarako ez da asko falta, eta gaurkoarekin 5 estropada falta dira KL Liga erabakitzeko, eta estropada zoragarria ikusten ari gara. Begira, 3 traineruak, 13. minutu. Eta Santurtzi, begira, nola ari den atzetik aurrerako lan ederra egiten. Unea hauetan lehen aipatu dugu, eskarmentu duen arraulariak eta orain behar da, burua hotz eta bihotza bera. Batez ere arronketa espresak hori izaten da zailera. Gora ezagun bandera bat emango dela Plentzian, gaur bere puntu sorta banatuko da beti bezala, bihar ere bai, biharko txandak gaurko sailkapenaren arabera doaz, eta 2 egunetako denborak batu eta orduan emango da bandera. Baina puntuak dira hemen ligari begira, mamitsuak eta puntu horietan argi dago. Donostiar aurretik dela, Santurtzi 2, gero Lekitxo 3. sailkapenan. Bekaldean mamia dago. Eta gaur, nolabaite konfiantza hartzeko eguna ere bada, besteak beste, Lekitzarrentzat, indartsuenen parean ari direlako, eta 3. postu hori sendotu egingo dutelako kontuan izan. Zumaia, sailkapenean 4. dena, gaur 6. kronoa markatzen ari dela. Eta Lekitzarra kale hobea, bai, baina ikeragarri egiten ari dira arraunean, eta temporaldeko unerik onenean. Beste aipatuko nuke, deusto 3 segundu galdu eta dabilela, eta lehen bere mailarik onenan ustez 2. luzean eman duela. 4. ez dela borobila izan, eta, badirudi bandera, 3. txandan gehiago dagoela 2. baina. Ea Santurtzi buruan, eta meritua du Santurtziaren lanak gaurko honetan, lehen 2 minututan erabat atzean geratu direlako. 2 segundu ere bile dira atzetik, eta hori oso zaila izaten da, alegia. Gaizki hasi, buruot mantendu eta errekuperatu. Gero, Lekitzarran alde, esan dezagon, estropada eremua zeharkatzeko aukera baduela. Zumaia atzean geratu da, berak, aukera hori ere badu, Lekitzarrak. Kale batetik bestera beti dago diferentzia, hor daude 45-50 metro, araudiak markatzen dituenak, baina lehen kaletik Donostiarrari da eta 2. Santurtzi. Ez daudela alegia, ligako 2 indartsuenak estropada eremuaren 2 ertzetan. Elkarren ondoan. Ea ziagoak, Ea deustuk 15 eta 24 markatu du. Horrez da ezer behar denbora galtzeko eta. 15 eta 17 Santurtzik, Donostiarrak 1 gehiago, Lekitzarrek 2 gehiago. Irtetzen aurrena Santurtzi, eta Lekitzarrak iruditu zait, galdu egin duela zerbait. Eta hor da Zumaia.
Lekitxarrak Lau segundoko atzerapena orain. Eta Zumaia 19. Beraz, ikus dezagun, maniobra ostean, Santurtzi eta Donostiarra parean eta Lekitxarrak laura, Zumaia ziabogan 19 zen eta orain 20. Santurtzi eta Donostiarra, Deustuz 6 segundoko atzerapenarekin litzateke estropada puntu hontan, gogoratu, Deustuk irabazi duela bigarren txanda. Orain uste dut, lehenbiziko luze erdia, 3. da 4. kalearentzat hobea dela. Alegia, Lekitxarrak orain aprobetxatu behar du, 18, garren minutu bitartean. Gero, lehenbiziko eta bigarren kalekoek aukera izango dute eta hemen, olatu hartzen. Santurtzi, Donostiarra, Donostiarra, Santurtzi. Hemen da burruka Jaun Andreo gaurko jardunaldiko puntuak lortzeko. Lekitxarra eta Deusturen artean, txanda ezberdinetan, Deustuk aurreko irabazi du. 2 segundu besterik ez, Lekitxarraren alde. Azpitik Zurinagak, patxara eskatez. Olatua etorriko eta. Begira, orain, Donostia zuloan, orain txolatu. ¡Ahí! ¡Nos vamos en esta! ¡Va! ¡Va! ¡Calor! ¡Ay! Eta estropada eremu exigentea dago, oso exigentea. Pentsa, orain itxasoaren alde bai, baina korrontearen aurkari dira. Olatu bati, zenek bi paladak gehiago jo, ark eramango du. Orain Donostia olatuan, begira Donostia. Orain Donostia olatuan. Donostiak ere, bigarren luzean, etorreran hor, lehen metrotan baino hobeto aprobetxatu ditu olatuak, azken zati hor. Azken zatian, hori da. Ni Lekitxarrari aukera, ikusten diot, orain egin behar du, gero, lehen bizitako eta bigarren kaletatik, aukera gehiago izango dituz, eta bi handiek. Zugat, begira Lekitxo, olatuan. Bai, gainean. Eta Donostiarrak ere bai hor, ikaragarrizko irudiak ikusten ari gara, hemen gure katabarenetik hartutako planoak dira, jarraipen zoragarria, Zumaia sufritzen ari da, 21 segunduko atzerapenarekin, Zumaiarentzat eta Telmo Denontziaren jarraitzaileentzat, 6. litzateke Getariaren atzetik eta Zarautzen aurretik. Begira orain Santurtziri egokitu zaio. Baina 4 segundotan dira, Santurtzi, Donostiarra eta Lekitxarra. Begira Lekitxarra. 10 legoke. Lekitxarra begira. Baita Donosti ere. Hauze gauza zoragarri ikusteko. Bikaina, Jaun Andreo, bikaina. Horten Euskola Beligan da, Kae bat ligan ere sorteko gara. Kae bat ligan ere ikuskizuna 11. jardunaldia. Orain Donostia eta hori orain Santurtzi etorriko zaio. Han Lekitxarra ere. Hortxe dira 3. Olimpiarrerako saio bat baliz bezalaxe. Eta askotan erritmoa igotzea kalterako izaten da, Orain burua hotz behar da. Donostiak ze estropada zoragarria ari garen ikusten. Begira Branka, hor Morea, Soterarena. Orain Sotera begira. Begira olatu hori. Begira Zurinaga azpitik entzuten duzuena. Bai, gainean oraindik, Sotera gainean oraindik. Hemen Donostiarrak, hauek ere hartu dute baparera. Eta Lekitxarra ere hortxe da 3 segundera. Begira Donostiarren ontzitik hor, ababorrera, non den Santurtziarren branka, Soteraren branka. Orain bantxa olatu gainean, Azken 300 metrotan sartu gara. Hor da berriro Santurtzi. Bai. Orain zarritu dute arraunketa hauek. Olatu gainean begira. Hor joder dira, 2 palada gehiago. Hor, utzi arte. 2 segundu eder, lortu ditu Sotera. Orain Donostia berriz. Donosti. Eta beste azuloan. Lekitxarra gainean. Erre atzetik gora, Donostiarrak. Begira Donosti. 2 segundutan dira 3. Jaun Andreok, ikaragarria berriro. Orain Donostiarra amaiera. Orain Santurtziri etorriko zaio, Segundutxo bat Donostiarren alde. Hor da, lehen bikaletan ematen du dagoela hemen. Donostiarrek errenta. Hor da. Donostiarra. Donosti garbi. Donostiarra. Bai, Donostiarra. Hor da Santurtzi. 2 segundu eta hemen Lekitxarrak postera. Zorionak. 3 arraun elkartetako arraunlari eta patroiei. Ze estropada handia.
Eta hor dator Telmo deun trainerua. Segi Zumaiarrak. Segi Zumaia hortxe da. Ez da izan gaurko haien estropadarik giztiratxuena. Bai, 29 Zumaia eta 6. kokatu da. 6. Getariaren atzetik eta Portugaleteren aurretik. Escúchame, ¿por dónde hemos entrado? ¿Por dónde hemos entrado? Begira, hor da tirabiratxoren bat epailarekin eta bar. Atiéndeme, me he tocado. Bueno, hor txutziko dugu eztabaida, geure konpromisoa da. Behin estropada bukatu eta gero, mikroak hor utzi behar ditugula eta bete egingo dugu. 20 Donostiarrak, Santurtziko 20-22, Lekitxarrak 20-25, Deustuk 20-22. Hau esek zelkapeneko lehen lauak, Getaria 5, 6. Zumaia, 7. Portu, 8. Zarautz, gero Orio, Pedreña, Arkote eta Hondarribia. Jaun Andreok, ze estropada ederra. Lasaitu dira denak, pakean dira, normala da, alako lehiaren ostean. Izango ez da. Tirabiratxoren bat, komentario bat, modu honean, epailarekin. Hori normala da, kirolaria dira eta hori ulertu egin behar da. Eta argi dagoena da, nik hemendik ateratzen dudan ondorioa, zailkapenean bai Donostiarra oso nagusi da, 118 puntu zituen, eta 9 zuloa Santurtziri, gaurkoarekin 10 tartea da, baina liga bai garbi dago. Gero zer gertatuko da playoffean? 2 egunetan jokatzen baita dena eta lehenengo estropada Bermeon izango da, gero leunean erabat. Bai, erlojupekoa da, baina estropada eremu oso berezia da Bermeoko. Oso berezia, nik uste nahiko noblea dela, oso noblea, baina olatuak ire aldetatik ematen du, eta ikusi deguna da gaur, iruditan dugun Santurtzi, leunean bezala itxasuan eribiltze dela, eta Donostiarraren alde esan dezagun, gaur ere ez du, baina aurretik, eta hori ere puntu bat izaten dela. Aurrera Sara, Donostiarren irifarrea ekarri behar dugu pantailetara. Bai, horrela da, Jon Sardon, zorionak. Mi esker. Beste garaipen bat, beste puntutxo bat, baina bandera oraindik ez dago erabakita. Ez biharko lanak itxan barko dugu, arnola atatzen dian, eta gaur jungo dela ematen du. Azen olako txanda ikusi dugun, hiru traineruak hor segundu gutxian, emozioa erabateko izan da. Bai, oso laia estua izan da, eta, azkenean gu garaia izan gara, eski pozik. Jon, nola ikusten du arraunlari batek, estropada bat, lehorretik? Uretatik baina asko zokerro, urduritasun gehiagorekin, eta gaina batez ere zitzen dezulako ez egin, así que, tensioa oso handia izaten da. Denboraldia alare ederki doa seguentzako, hor puntuz puntu lidertzan, eta nik suposatze dut hasierako helburua hori izala, ez? Bai, gure helburua hasiera batetan horrezkotan sartzea zen, eta orain lehenengo gaude hasieratik eta hor jarraitzea espero dugu. Playoffetan pentsatzen nahi zarete dagoeneko, jardunaldi gutxi falta dira eta bukatzeko liga? Ez, gure planteamendua orain estropa jutea da, liga amaiera arte, eta gero handikan aurrera plangintzan aldaketak egingo diren, eta playoff estatuko gu. Beti esatu zuen gauza bera, baina seguru nago playoffetan pentsatzen ari zaretela. Ez, egia esan Igorrekin da, beti azkenan estropa, aste lan bat daukagu markatuta, eta hori jarraitzen ari gera, eta pentsatzen liga bukatzeakoan, prestatzaile fisikoak eta berak, playoffa bestera batera antolatuko dutela, o prestatuko dutela. Zorionak, Jon, eskerrik asko, eta sorte hon biharko ere bai. Bale, mi esker, arte. Hor da Jon Sardonen azalpena, oso estropada ederra ikusi dugu, oso politak, demoraldi honetan ikusten ari garenak itxasuan. Bai Eusko Label Ligan, bai Eusko Tren Ligan, goren bailan, emakume eta gizonentzat, eta baita ere hemen KE Ligan. KE Ligari dagokionez, hemen da gaurko sailkapena, Donostiarrak 20-20, Santurtzik 2 segundu gehiago, Lekitxarra 3. bostera, 4. Deustu 12, gero 5. Getaria, 22, 6. Zumaia 29, Portugalete 7. Berrogeira, 8. Zarautz 41, 41 eta 100 batzuk gehiagotara jarraian Orio B, 10. Pedreña 11. Arkote eta Hondarribia B azken tokian. Eta azter dezagun orain sailkapen nagusia. Gogoratu bandera bat hemen, gaurko eta biharko denbora kontuan hartuta. Eta sailkapen nagusian Donostiarrak 130 gaurkoa du 9. jardunaldia garaipenarekin. Ez bandera, baina jardunaldia ulertzeko hortatatua. 2. Santurtzi 10, 2 garaipenekin. Lekitxarrak
84, Zumaia 88. Gero, Deustu, Getaria, Zarautz eta Pedreña. Eta behekaldean zer, gogoratu, 10. eta 11. playoffera joango direla. 12. Hondarribia zuzenean jetxiko da. Eta hor dira, begira, 9. Arkote 29rekin, Portugalete 28rekin, Orio B 37rekin. Zabal-zabali dago leia hori, eta bakarrak saiestuko du play-offa. Pentsa lau estropadaren faltan, Arkote, Portugalete eta Orioren artean, 2 puntu baino ez, eta goikoa badiru 10, erabakita dago, hori ondamendirik ez baldin bada, eta beran nahikoa saltxa bada. Bueno, eta Artetxe jaunarekin hor da Sara Gandara, aurrera. Bai, hemen dago, irribarre batekin, izan ere, estropada bikaina ikusi dugu, arratsaldeon. Bai, estropada ikaragarria, oso polita benetan, eta, bueno, gutxiagatik joan egin zaigu, ez da, lekituen bezala, baina, bueno, hor egon gara, azken momenturaino, txarto irten gara, atzetik etorri gara, eta, bueno, hor egon gara azken baladaraino, ez da. 3 traineru egun zarete hor, eta sekulako ikuskizuna eskainiz gainera, eta esan behar da, gaur gutxigatik, segundu pare bat izan diala. Bai, estropada zoragarria izan da, oso, bueno, berdintasuna izan da nagusi gaur, eta bueno, telebistan edo etxean ikusten diturentzat, bueno, ikaragarria, ez da. Bigarren, gaur ere bai, sailkapen nagusian bigarren zesaia den, Donostiarra bezalako arraun elkarte batekin arraun egitea tokatzen denean. Nik beti esaten dut, Donostiarra liga honetan dabilela istripu batean gatik, ez da. Donostiarra teka ligaren taldea da, eta haiekin hor egotea segundu batean edo segundu bitan edo oso importantea da. Teka ligako traineroa izan daiteke Donostiarra, baina baita Santurtz ere bai, playoffa hor bueltan daukagu? Bueno, saiatuko gara, bai. Gaur, zuk uste duzu kalerik okerrenak tokatu zaizkizula bai Donostiarrari eta bai Santurtzeri? Igual kanpoko kaleak igual onenak izan dira, ez da, baina, bueno, uste dute ez da izan hainbesterako, egun batzutan zuritu katzen zaizua beltza, eta beste egun batean, adibidez, Donostian eta Getarian, itsasoko estropadetan, lehen biziko kaleak, estropada bi horietan, infernu bat izan ziren, berehala jartzen dizute etiketa, itsasoan ez doazela, baina, gaur adirazu dugu, itsasoan ere aritzen garela, lekition ere, mutriko nekainan ere adirazi genuen, eta, hor gaude, bai itsasadarretan, bai itsasoan, gerra ematen, ez da. Eta Plentziko ikurrina honetarako lehia zabal-zabali dagoela. Bai, ia irabazten dugun, eta, ia, denok posik, ez da, guk banderarekin eta etiketa jartzaileak, jarritako etiketarekin. Oso ondo, Julio, mila esker, sorterik onena. Bai, eskerrik asko, bai. Horda, Sotera gaur bigarren eta banderari begira ikusiko dugu, ze gertatzen den hemen Plentziako estropadetan. Eta datuak errepasatzen, luzez luze, Donostiarra azkarrena izan da lehenengoan, bigarrengoan Deustu, hirugarrengoan Santurtzi, laugarrengoan berriro Donostiarra, baina laugarrengoan bigarren kronorik onena Portugaletek markatu du, eta horrek auspoa emango dio zailkapenean, biziri mantenduko du play-offa saiesteko. Bai jauna, hortxe ikusi dugu nola, 2 puntuan 3 traineru dauden, eta Portugaleten ninguna esan, batetik hor dagoela estropada ona egin duelako bai, baina korronteak ere indarra hartu du, eta hori lehenbiziko txandakoen favore mesede izan da, eta orain Donostiarraren inguruan aipatuko nuke, inor nahi etzuen kaletik joan dela, eta estropada estua bai, Santurtzi gainean bai, baina gaur ere, azken egunean irabazi. Eta hori ere, ez zait iruditzen kasualitatea izaten denik. Bueno, biharko txandak hemen, gaurko sailkapenaren arabera antolatuko dira, Donostiarra, Santurtzi, Lekitxarra eta Deustu elkarrekin arituko dira orezko txandan, Getaria, Zumaia, Portugalete eta Zarautz bigarrengoan, eta lehenengoan, Orio, Pedreña, Arkote eta Hondarribi B. Eta, bueno, hor beste dato bat, Portugalete, txanda ezberdin batean joango da, nahiz eta Beko lehia horretan
aurkariak izango dituen, ez? Portu bigarren txandan arituko da bihar, Liga biziri da beste lau estropada falta dira, eta goikaldetik bai, gauza garbi daude, goikoak aipatuta esan dezagun, badirela oso finkatuak baita ere playofferako aurkariak, batetik Ares, gauza nola dauden ikusita, ematen du Euskolabel Ligatik, astillero oraindik ez matematikoki, eta respetuz esango dugu, baina azkena dela eta logikak dio azkena izango dela abuztuaren amaieran, eta Aresek ere oso zaila izango du playoffa saiestea. Baina, estropadak falta dira, garbi esan dezaguna. Eta, sailkatuta matematikoki ez, baina hor dira, oraindik bihar izan daiteke hori, Donostiarrarentzat, gero Santurtzi, eta Galiziatik zer? Galiziatik Samertolameu 107 punturekin lidera da, Apobrado Karaminal bigarren, 82rekin, Mekos hirugarren 83rekin. Gaur, playoffeko izena jarri beharko bagenitu, garbi dago. Ares, alde batetik, Euskolabeleko 11garrena, Galiziko 2, Samertolameu eta Apobrado Karaminal, eta KE Ligako 2 Euskaldun, Donostiarra eta Santurtzi. Punta-puntakoa izango da dudari gabe. Nik horrela bote prontoan arrisku bat hartuko dut, beharra da historiako playoffik garestiena. Beste urtetan ikusi ditugu 2 traineru goren, mailan 3 ere bai, baino hemen Apobra ez dugu gertutik ikusi, baino Meira, Ares eta Donostiarra eta Sotera, Goimaleako traineruak dira, eta nik Jon Sardonek esan du, Donostiarren ordezkariak ez daudela, zera pentsatzen, irailera eta pentsatzen, baina nire iruditzen zait Igor Makazaga, Zabala eta gainerako entrenatzaileak, Agustin Fernandez, Dani Perez eta horiek guztiak, begi bat bintzat eta gogoaren zati handi bat bintzat, iraileko proba horietan. Oso ondo, guk orain gaurkoa amaitutzat emango dugu, baina, Ibon, aipa dezagun biharkoa, bihar Espainiako txapelketa izango da Jokoan Castron, txanda bakarrera, 12 hasita izango dugu hori, eta kaiku izan da gaur Castroko uretan txartela lortzeko gai izan ez dena. Gaur denborarik onena Bermeok markatu du, 19 eta 52, errenta lortu du gainera, 10 segundu Hondarribiri, bigarrenari, gaurko denborek ez dute balio, gaurkoen denboren balioa agortua dago jadanik. 4 lehen tokitan sartzea zen helburua, Hondarribi izan da bigarren, 3. Zierbena, Erne, ondo aritu da Zierbena, 14 segundura, 4. Orio, 24 segundura, eta Oriok 6 segunduko errentatxoa izan du, Kaikuren aurretik, Kaiku minutu erdira heldu da, erlojupeko lana egin dute, klubek hori eskatuta, biharko estropada ez da horrelako izango, 4ak izango dira lanean, Ibon Gaztañazpi, ikaragarri izango da, polemika eta istiluz beteta joan da, aurreko serie guztia, egun guztiak eta bada 0 betua Espainiako Federazioari dagokionez, baina biharko estropada, biharko final hori, zuzenean eskainiko dugun hori eguerdian, 12tik aurrera, ikaragarria izango da, Ibon. Bai, kirolarleoari dagokionez, besteak, tesi oso bat egiteko ematen baitu, gaurkoa errepikatzen bada, eta gaurko giroa baldin badago, alegia, popare giroa baldin badago mantentzen bada, badakigu Brazomar, ze estropada ere mua den, ura ere bete-beteko lantzagiroarekin, handia ikusi dezakegu, eta gaineratuko nuke, gaurko tarteak handiak izan direla, Kaiku minutu dira, Orio 24, baina historikoki, sailkapen estropadetan horiek ohikoak izaten dira, eta gaurkoa nik ez nuke inolaz ere utxetik hasten dira erreferentziatzat hartuko. Hobe bihar kale hon bat tokatzea, gaurko erreferentzia baino. Eta ondo aritzea. Bukatzeko izan Zierbenarena nire iritziz ez dela dagoeneko ez usteko bat, ikusten baita Zuzunegiren kuadrilea, dagoeneko bazetorren, eta gaur hori gauzatu du maitza zoragarri baten. Bazetorren, itxasoan ikusi dugu, badagoela, Galizian estropada irabazi ere bai, beraz, hor diferentzi handia dago. Bueno, emozioz beteriko lehia hori, Zaragandararekin jarraituko dugu, protagonisten jarraipena egingo dugu bihar, eta txapelketa handi baten atarian gara, Sara? Bai, eta eguerdiko 12tik aurrera, zuzenean eskainiko dugu ETV baten eta baita eitb.eusen, hori bihar izango da, gaur hemen Plentzitik Euripean emango diogu amaiera gaurko estropadari, KE bat ligako estropada honi, gogoratu Pasaian, Gipuzkoako ligako estropadan San Juan nagusitu dela,
Naiz eta Ibaikak denborarik onena markatu duen, baina hori bai, 10 segundoko zigorrarengatik, 3. tokiraino jaitsi da, hori bigarrena izan da, eta, bueno, besterik gabe, hemen Plentzin esandakoa Euripean esango dizuegu agur, biharko gonbita hortxe dago, eta gauza batekin ere geldituko naiz, izan ere jende gutxik jarraitu du gaurko estropada hemen, baina hemen aldamenean gaztetxoak, arkoteko gaztetxoak daude, eta beraz, etorkizuna berbantuta dago. Telebista bidez ikusteko egokiagoa zegoen gaurkoa dudari gabe. Euritan dantzan, Euripean hemen txekardun gara posik, Castroko informazioa, Euskal Herriko irudiak, eta goi mailako estropada baita KAE Ligan ere. Ibon Gaztañazpi. Dotorea, oso dotore ere. Urte osoa doa, nire ustez, beste urteetan ez bezalako. Sortea dugu, zerratik, itxasoa ematen ari zua igulako. Lehen ere, esan da esan ari gara, hau, gaur ikusi dugun hau, liga handi dela, eta, zorionak, denei, Donostiarrei irabazi dutelako, eta benetan gaur ere merezi izan du ona etortzea. Oso ondo, orain pelota duzu, Gabaz ere izango duzu Euskal Telebistan pilota emankizuna, ETV kantxan, Gasteizko feria hasiko da, eta partidu ederra, lehen final aurrekoa gaur, osorik emango ditugu, 4 egunetan Gasteizko norgeagokak, eta orain albistegia heldu aurretik, joan zen urteko finala ere, Amazuriaren torneoaren finala izango duzue ikusgai. Eskerrik asko, bihar itzordu 12 Kantauriatik, Castrotik, Espainiako traineru txapelketaren finala. Denak euskaldunak finalean, han izango da Euskal Telebista. Eskerrik asko eta gora traineru estropa.